Arratsaldeon guztioi, arratsaldeon eta ongi etorri bertaratu zaretenoi eta baita uinen bidez jarraitzen ari zareten guztioi. Gaur elkartu gara, Martin Ugalde parkean, kultur parkean, naziometroaren lehen inkestaren datuak aztertzeko eta horren inguruan hausnartzeko, solas egiteko eta zergatik ez, eztabaidatzeko. Izan ere, eztabaida iruditzen zaigu oso elementu garrantzitsua dela, hain zuzen ere bideak eraikitzeko eta adostasuna jorratzeko. Eta hain zuzen ere bizi dugun ziurgabetasun une hauetan, krisialdi askotariko ondorioa dena, kalitatezko herri eztabaidak behar ditugu. Eta horretan komunikabideek oso paper garrantzitsua betetzen duzue. Eskerrak eman nahi dizuegu egiten ari zareten lan guztiagatik eta bereziki berriari gaur 11 gara solasaldiak antolatzen, laguntzen eta zabaltzen ematen ari diguzuen sustengoagatik. Eskerrik asko Martxelo eta eskerrik asko berriako talde guztioi. Gaur, esan dugunez, naziometroaren datuak, lehen inkestaren datuak aztertuko ditugu, eta naziometroa sortzen da oso momentu interesgarrian. Hor dugu, Eskozia, bigarren referenduna, independentziari buruzko bigarren referendua egiteko asmoa adierazi dute. Katalunian ere, lehen aldiz, boto independentistek, boto unionistak gailendu dituzte, nagusitu egin dira, eta Espainiako estatuan ere bada maila bat Katalunian eta Kataluniako eta estatuen arteko elkarrizketa bat egituratzeko erreferendum adostuaren inguruan, erabakitzeko eskubidearen inguruan. Eta herri horiek ari dira bere bidea egiten, bere demokraziak sendotzeko bideak aztertzen, eta Euskal Herrian gu non gaude. Horretarako hain zuzen ere gaur elkartu gara, eta naziometroak aukerak galderaen bitartez, Arkaitzi galdetuko dizkion galderen bitartez, aztertuko ditugu zeintzuk diren, erabakitzeko eta burujabetzaren ikuspegitik ze datu ditugun Euskal Herrian non gauden eta noruntza joan gintezkeen aztertzeko. Eta solasaldian sartu baino lehenago ohar bat eta autokritika bat ere egin nahi dugu, gure eskuren izenean. Izan ere, ez da aitzaki gisa adierazi nahi dugun kontu bat, baina gaur solasaldian bildu garenok ez dugu lortu parekidetasunaren emaitza bermatzea, eta ez da izan ez garelako saiatu, ez da izan buruan izan ez dugulako, baina agerikoa da emaitza ez dela guk nahi duguna eta guk nahiko genukena ez. Are gehiago gobernantzari eragiten dion gai batean, iruditzen zaigulako emakumeen eskua bereziki garrantzitsua delako. Horren bestez, autokritika egiteaz gain ere azalpen bat merezi du, ez? Eta mahai inguru honetan saiatu gara biltzen aniztasuna sensibilitate politikoen aldetik eta baita lurraldetasunaren ikuspegia zaindu nahi genuen, behintzat hegoaldekoa. Bi horiek lortu egin ditugu, baina azken momentuko gertara bat dela ezuste baten ondorioz, ezin izan dugu genero ikuspegia behar bezala zaindu. Kritikak egon dira, zentzuzko kritikak, onartzen ditugu ez modu pasiboan gainera, modu aktiboan, eta hurrengo solasaldietan genero parekidetasuna egon dadin lan egingo dugu eta konpromiso hori hartzen dugu. Tira az gaitezen pizkanaka mamian sartzen. Eta hasi nahi dut, gogoratzen munduan, badirela bi konstituzio, hasten direla we the people of, bat da Estatu Batuetakoa eta beste bat da Indiakoa. Eta horrela, konstituzioi gogoratzen dute demokrazietan herria dela, edozein konstituzioko eta sistema politikoko oinarria. Oso ideia oinarrizkoa dirudi, baina herritarrak demokraziaren oinarria garela ezin dugu ahaztu eta erakundeek ezin dute galdu herritarrekiko elkarrizketako gaitasuna. Bestela,
oso zaila da beraiek betetzen dituzten bitartekaritza, zilegitasun eta adosteguneak behar bezala jorratzea. Oso ideia oinarrizkoa iruditzen zaigu, eta une honetan, hain zuzen ere, mundu aldatzen ari den une honetan, gu herritarrok eskubia dugulako aldaketa horien protagonista izateko. Eta aldaketa horien inguruko erabakiak hartzeko, erabaki horiek sendoagoak izango dira, zilegitasun handiagokoak izango dira, baldin eta beti gora eraikitzen baditugu danon artean. Gure esku herritarron bilgunea da, herritarrok bildu ginen, hain zuzen ere 3 leloren inguruan, zagunak ditugunak, herri bat gara, erabakitzeko eskubidea dugu, eta herritarron garaia da, herritarrok protagonistak izan nahi dugu. Eta ariketa bat egin genuen, erabaki nahi dugu, eta erabakitzeko zein ibilbide egin behar da. Eta horretarako, 3 aditz aukeratu genituen, ez? Ehundu behar ditugu borondateak, adostu egin behar dugu erabakitzeko bidea, adostu behar dugu galdera, eta adosteaz gain erabaki egin behar dugu. Eta guk erabakia ez dugu ez da ere emaitza bat bezala bakarrik ikusten, prozesu bat bezala ikusten dugu, bide bat ikusten dugu. Demokrazian sakontzeko balio behar digun bide bat eta herritarrak alduntzeko era berean. Akaso gehitu ahal izango genioke beste aditz bat, eta dela irudikatu posiblea dela herri gisa erabakitzea. 2014tik 7 urte pasa dira, ez alferrik, eta gaur egun gure eskuk bere plangintzan 2 elementu gehiago gehitu ditu. Bat da erreferenduna adostua, eta bestea da 11 garela, buru jabetzan sakondu nahi dugun herritarrak. Gure eskurentzat oso bilakaeran logikoa izan da, nahitaezkoa hain zuzen ere. Zergatik, konturatzen garelako erabakitzeko eskubide aldarrikapen hutsa izan ez dadin, beharrezkoa ditugula tresna eraginkorrak. Eta horregatik abiatu dugu erreferendunan aldeko sinadura bilketa bat, Euskal Herrian zehar ez. Eskozia dugu, adibide, garrantzitsu bat bide horretan, eta erakutsi digute nola erabakitza posiblea den erreferendun adostu baten bitartez. Eta erabakitzea eraginkorra izateko adostu egin behar dela erreferendun hori. Guk ariketa demokratiko hori egin nahi dugu, modu seguru eta eraginkorrean, eta demokrazia garatu batean, orain esaten dutenez demokrazia oso batean, normala litzateke eskaera hori herritarrengandik etorriko balitz, legez herritarrek eskaintzea erabakitzeko bide bat. Tresna eraginkorra beraz bai, baina gizarteak ere modu antolatu batean prestatu behar du. Tresna hori, bere burua prestatu behar du tresna hori erabiltzeko. Eta elkarrizketa eta lankidetza behar dira herri gisa erabakitzeko. Erreferenduna espaita tresna hutsa, gure ustez. Demokrazian paradigma aldaketa ekar dezakeen tresna dela, uste dugu. Demokrazia ordezkatzailetik demokrazia parte hartzailera. Herritarrak protagonistak eta politika publikoetan aktibo parte hartu alduten tresna bat eskaintzen du. Eta batzutan, demokrazia zuzenerako ere bide ematen duena. Horregatik, herritarrei protagonismoa aitortzea suposatzen duen demokrazia eredu bat da erreferendunaren gaia maigainean ipintzea. Eta gure bizitzari eragiten dizkiguten erabakiak hemen hartzea. Eragilekin eta erakundekin, ahalik eta hurbilen dauzkagun erakundeekin batera. Eta elkarrekin 11 gara. Hori da esaten dugulako, eta horregatik planteatu genuen 11 gararen dinamika. Elkarrekin egin beharreko bide bat delako. Horrela heldu ginen, beraz, gure eskun 11 gara dinamika sustatzera, eta bertan bildu garenok bat egiten dugu 3 elementutan. Erabaki publikoak hartu behar direla gure hurbileko erakundetan, esan dugun moduan, kalitatezko eztabaida publikoak antolatu behar direla, eta herritarrok parte hartze aktiboa izan behar dugula erabaki horietan. Horrela, uste dugu, egina izango diogula aurre pandemia osteko edo pandemiatik ateratzeko egin behar dugun herri gisa, komunitate gisa egin behar dugun aleginari.
Bueno, uste dut, sarrera honekin kokatu aldugula ondo Monzon Labek eta Euskal Herriko parte hartuz ikerketa taldeak elkarrekin egin duten lehen inkesta hori. Eta arkaitz dugu, arkaitz fuia ondo daukagu, gurekin datu horiek apur bat azaltzeko. Arkaitz Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da, bera parte hartuz ikerketa taldeko kidea da, eta besterik gabe ongi etorri Arkaitz. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei konbidatzagatik eta espazio ematagatik naziometroak eman dizkigun emaitzak azaltzeko. Naziometroa hain zuzen ere, ez, zer da? Lehenengo gauza igual hori da argitu behar duguna, ez? Bueno, naziometroa Euskal Herri osoa, Euskal Herriko 7 lurraldeak barnebiltzen dituen inkesta bada. Bere astapena kokatu zakegu 2014 urtean, bai, justo Eskoziako lehen referenduna egin zen garai horretan, bertan parte hartu Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketa taldeak eta Iparregoa Fundazioak Euskal Herri mailako Euskal Estatuari buruzko inkesta bat egin genuen, ez? Lurraldetasuna guretzako gakoa zen, beti gaur egun ezagutzen ditugu inkesten emaitzak, beti gehienak gai honen inguruan, Eusko EAE mailakoa dira, Nafarroan informazio gutxi daukagu, eta iparraldean apenas dago informaziorik, ez? Esperientzia hori hartuta, Telesforo Monzon Labekin batera, parte hartu zeke egin genuen hitzarmen bat oinarri hartuta, martxan jarri dugu ikerketa hau, ez? Aniztasuna eta lurraldetasuna baita ere gure komite zientifikoan badago, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak gaude, Mondragon Unibertsitatekoak eta baita ere Nafarroko Unibertsitate Publikokoak, bai? Orduan, hor baitugu eta iparraldeko ikertzaileak ere parte hartzen duten. Naziometroak ematen diguna da, Euskal Herri osoko, 7 lurraldetako argazki bat, 6 hilabetero ateratzen saiatuko garena, eta bertan galdetuko dugu, gure nazioaren inguruan jakin nahi ditugun elementu batzuk, erabakitzeko eskubidea, independentzia, Euskal Estatuaren aldeko jarrera, eta baita ere galdera koiuntural batzuk hilabete bakoitzean, ez? Aipatu dituzun inkestetan, adierazten da, herritarrok gehienok erabakitzeko eskubidearen alde gaudela, baina zer dio naziometroak? Naziometroak berrestu egiten du, ez? Erabakitzeko eskubidearen aldeko gehiengo zabal bat dagoela, eta emaitza, esan dudan bezala, eta kontutan hartu beharreko elementua da, Euskal Herri osoko emaitza bada, 7 lurraldetako emaitza bada. Horre gu ikusten duguna, galdetzen diozunean jendeari, ia Nafarroa edo EAE edo iparraldea bere etorkizun politikoari buruzko erabakitzeko eskubidea baldin badu, ateratzen zaigun datua da, 63% ados dagoela. Baina, gero lurraldeka galdetzen baldin badugu baita ere, Nafarroan, EAEn eta iparralden ikusten dugu zelan EAEn adostasuna da 64%, Nafarroan 63%koa eta iparralden pizkat gutxiago 58%koa. Baina ikusten dugu zelan lurralde guztietan erabakitzeko, hau da, jendeak uste du lurralde bakoitza bere etorkizun politikoa erabakitzeko eskubidea duela. Eta beste elementu garrantzitsua da kontrakotasuna. Kontrakotasuna basua da, 20%aren ingurukoa. Orduan, adostasunak zabalagoak izan daitezke, nahiz eta ez da 151, 163 edo gehiago daukagu, baina kontrakotasuna edo txikiagoa da. Eta hori datu interesgarri bada. Bai hori ze. Eta zeri buruz erabaki nahi du herritarrak? Gu horre baita ere galdetu egiten dugu ia zeri buruz erabaki nahi duten, ez? Beti galdetzen da, beti galdetu egiten dugu, normalean inkestetan beti galdetzen da, elementu politikoari buruz, erabakitzeko etorkizun politikoari buruz, baina baita ere galdetu dugu ia jendeak erabaki nahi duen lurralde bakoitzeko zerga politika, politika soziala, politika ekonomikoak, edo bakoitza bizi den herriko edo zein gauzei buruz, ez? Etorri ikusten dugu zelan, hau da, etorkizun politikoari buruz,
163 batean kokatzen da adostasuna, baina ja joaten garenean gauza ezain politikoetara kokatzen artean, portzentai hori gora egiten du. Eta ikusten dugu zelan zerga politikari buruz, edo politika sozialak, edo horrelako elementoi buruz galdetzen dugunean, jendeak parte hartu nahi du 162 batean, eta baita ere, bakoitzaren herriko kontuetaz, aurrekontuak, hirigintza programak, eta baita ere kokatzen da 162 batean adostasuna. Hau da, Euskal Herrian, Euskal Herri osoan, jendeak parte hartu nahi du. Erabakietan parte hartu nahi du modu aktibo batean. Zelan hori izan daiteke beste kontu bat, badago bide bat dela erreferendumarena, baina egon daitezke beste bide batzu. Baina argi dagoena da parte hartzea dela euskal jendarteak egin nahi duen zerbait. Eta ariketa adostua balitz, arautua balego, horrek ze ondorio du? Adibidez, Eskoziako eredu horrek ze ona ekarriko bagenu, horrek eragina du emaitzetan? Erabatekoa. Lehenik eta behin, baita ere egiten dugu galdera bat, ezta? Inkestan, eta oso interesgarria dena, eta esaten dugu, bueno, bai Nafarroako parlamentuak, EAeko legebiltzarrak, edo Euskal Elkargoko espazioak erabakitzen baldin badu, adostasun oso zabal batez erreferendum bat egin nahi duela, galdetzen da, zer egin beharko luke estatu frantsesak edo zer egin beharko luke Espainiar estatuak. Eta 165 batek esaten du, erabaki hori errespetatu egin behar dela. Ez? Hau da, jendeak oso argi daukare bai, erreferenduna adostua baldin bada, baina hemen adostu egiten baldin bada, estatuek hemen lortutako adostasun hori errespetatu egin beharko luketela. Baina baita ere hori ikusten dugu emaitzetan izan dezaken eragina. Bai, gu egiten dugu betiko galdera klasikoa, ia independentziarena, bai, eta jendeari galdetzen diozunean independentziatzeko Espainiar edo Frantses estatutik independizatzeko nahia, ikusten dugu zelan portzentaia 24 batean kokatu egiten da, 24-25 batean, hau da, ostras, independentzia ez dago oso, ez dago oso indartsu, baina galdera beste modu batean egiten duzunean, eta esaten duzunean, erreferendum, hau da, hemengo instituzioak, hemengo legebiltzarrak egiten baldin badute erreferendum bat, adostua baldin bada estatuarekin, eta erreferendum hori modu legal batean egiten baldin badu da, Eskoziako bidea hartzen baldin bada, eta orduan galdetzen baldin baduzu, Euskal Estatu baten alde ze jarrera izango zenuk, eta horra gertzen da 152 bat. Hau da, adostasuna baldin badago, bai, hau da, erabakitzeko eskubide politiko hori gatazka politikotik ateratzen baldin bada, eta ikuspuntu demokratiko batetatik landu egiten baldin bada, bere eztabaidarekin, eta ez, horrekin oso argi ikusten dugu zelan Euskal Estatuaren aldekotasuna, adibidez, nabarmen hasi egiten den. Eta ikuspegi soziodemografiko batetik, eragina du emaitzetan generoak edo adinak, elementu horiek eragina dute? Bai, ikusten adibidez, eta nahiko kuriosoa da, baina aztertu ditugu baita ere beste inkestetan emaitzak askotan errepikatu egiten dira, da, erabakitzeko eskubidean alde inguruan galdetzen dugunean, gizonen artean aldekotasuna handiagoa da, emakumeen ekin alderatzen baldin badugu. Gure kasuan gizonen 71 aldego legoke eta emakumeen kasuan 55. Adina kontutan hartzen baldin badugu, hemen adibidez emaitzaneko interesgarria da eta ikusi beharko dugu urrengo olatuetan ze emaitza ateratzen diren, baina ikusten dugu zelan aldekotasun handiena kokatzen da 30 eta 64 urte bitartean. Aldekotasun txikiena 65 urte baino gehiago, baina gazteen artean aldekotasuna ere ez da oso handia. Kokatu egiten da 164 batean. Orduan, beti dago ideia hori, gazteak erabakitzeko eskubidearen edo independentziaren aldeko autua nabarmen egiten duela gora, baina hemen ikusi dugu zelan, kasu honetan gutxienez, portzentaia ez da handiagoa, kokatzen da langa normalean. Eta gero, ikuspuntu sozioekonomiko batetik begiratzen baldin badugu, datuek nahiko argi erakusten dute zelan, gero eta egoera ekonomiko hobea
gero eta erabakitzeko eskubidearen alde egoteko probabilitate handiagoa, eta gero eta ikasketa maila altuagoa, baita ere, gero eta erabakitzeko eskubidearen alde egoteko probabilitate handiago bat ematen dela. Eta bukatzeko, lurralde desberdinetan bizi diren herritarrak, lurraldeen arteko hartu emana estuagoa nahi dute, horren inguruko galderaren bat ere induzu, ezta? Bai, planteatu ditugu bi galdera mota. Lehenik eta behin galdetzen dugu estatu ereduari buruzkoa, Espainia estatua edo Frantzia estatuari buruzkoa, eta ikusten duguna da argita garbi bakarrik 17%ak diola gaur egungo egoera mantendu nahi duela, 30%ak dio kompetentzia gehiago, erkidegoek eta lurralde, baina Nafarroa, iparraldek edo EAek kompetentzia gehiago izan beharko luketela, baina 33%ak dio, nahi duena da, erabakitzeko eskubidea aitortuko duen estatu bat. Bai, hau da, horrez da bakarrik kompetentzien elementu bat, baizik eta bertako politikak erabakitzeko eskubide hori aitortzen duen estatu bat nahiko lukete. Orduan argi dagoena da, gaur egungo egoera hau ez dutela, gehiengoak ez duela mantendu nahi. Eta gero galdetzen dugu lurralden arteko erlazioari buruz, hau da, egiten dugu EAen eta Nafarroan, galdetu egin dugu EA alde egongo bazinakete EA eta Nafarroa erkidego bakar bat sortzea, Eta orduan hor ikusten dugu aldekotasuna 45%koa dela, kontrakotasuna 1,33%koa, Nafarroako datuak erakusten dute kontrakotasun handiago bat, bai? Baina, bueno, 45 bat, aldeko 45 bat, planteatzen dugunean EAek eta Nafarroak gaur egungo banaketa administratiba, baina erlazio gehiago izatea aldekotasuna igotzen da 71% batera, bai? Eta gero gaur egun bezala mantentzea, plantatzen du 69%ak. Bai? Orduan, esan dezakegu, iritzi kontrajarri batzuk topatu ditzazkegula, baina argi dagoena da, badagoela masa kritiko nahiko handi bat, gaur egungo bai erlazioak edo egoera administratiboak aldetzaren alde egongo liratezkenak. Eskerrik asko, Arkaitz. Bale, zuei. Bueno, hasiko gara ja solasaldiarekin. Minuto bat, jesarriko naz. Kenduko ditugu. Bai, igual kenduko dugu, horla hobeto entzungo dugu elkar. Bueno, inkestaren datuak entzun ditugu, ziur gainera ezagutzen dituzuela. Eta orain, solas egiteko momentua heldu da, ez? Gurekin ditugu Euskal Herriko politika ondo ezagutzen duten 3 lagunek, eta erakundeen eta instituzioen martxa ere ondo ezagutzen dutenak. Eta, ongi etorri eta benetan eskerrik asko gure gonbidapena onartzagatik. Badugu Roberto Uriarte, daukagu gurekin, lehenbizi, Elkarrekin Podemos Euskadiko kidea, bera gaur egun Madrileko Kongresuan diputatua da. Xabier Barandiaran, nire eskuman, eta bera Gipuzkoarra da, astu zaitezatea Roberto Bizkaitarra dela, bermiotarra. Xabier Gipuzkoarra dugu, bera ataundarra da, eta berak esperientzia handia du ere erakundetan, foru aldun nagusiaren aholkulari lanetan ibili da, eta lurralde garapenean ere aditua da. Bere soziologoa da, eta Deustuko Unibertsitateko irakaslea dugu. Eta gaur egun ataungo zinegotzia da, eta Alderdi Jeltzaleko Euskadi Buru Batzarreko burukidea. Ongi etorri. Eta azkenik Floren Nabiz dugu. Floren Nabiz Nafarro garaiko tafaiarra da. Eta bera Irizar Fundazioko zuzendaria da, gaur egun. Idazlea da, eta gararekin ere aspaldi zutabegilea dugu. Eta sortuko Batzar Nazionaleko kidea ere bada. Beraz, gustatuko litzaidake astearren, entzun dituzuen datuak, edo zuek ezagutzen dituzuen datu horietatik, zein da zuen irakurketa? Hasi zaitezke nahi baduzuzuk, Roberto? Nik sarrera bezala esango nuke
interesgarri dituzu dela zuk aipatutako gauza batzuk, eta ez da baita Josuk aipatutakoak, esate baterako, lehen, 3 puntu planteatu dituzunak, alde batetik konsensuak nola sortu, bigarrena zein da papera hedabideena hemen, eta hirugarrena, eta niretzat hau da importanteena, nola egiten dugun kalitatezko eztabaida publiko bat. Azken baten, eta hau nolabait feminismoaren jakituri bat da, prozesuak, erabakiak eurak edo helburuak eurak bezain importantea direla, nolako prozesuak jarraitzen diren, eta horretarako informazio egoki bat eta ezagupen egoki bat eukitzea oso importantea deritzat, ezta? Zergaitik, Josuk esan duen bezala, segun nola galdetzen den gauza edo nola deitzen diogun gauzari, erantzun desberdin hartzen durako hartzailearen gandik. Eta zer esan nahi du honek, Daniel Inneraritik esaten duenez, askotan, nolabait kausa bakoitzak, kasu honetan reivindikazio bakoitzak edo eskubide bakoitzak, baditu jarraitzaile batzuk, badu bere tribua eskatzen duena edo reivindikatzen duena, baina badaude gizartearen barruan tribu desberdinak, askotan hizkuntza desberdinak hitz egiten dituztenak, hizkera desberdina dituztenak, jerga desberdinak, eta ez dago ulerpenik, eta hor ez dago askotan konsensurik sortzerik. Eta horretarako zer behar da, esaten du berak, behar direla jarraitzaileak edo militanteak kausenak, baina behar direla baita itzultzaileak edo traduktoreak ulertzen dutenak nolako hizkera hitz egiten duen talde bakoitzak, tribu bakoitzak, eta nolabait zubigintza egiten dutenak tribu batzun da, beste batzun artean ulertzeko gauzak, ezta? Orduan, zer izango litzateke importantea, jakiteko zenbat jente dagoen gauza baten alde edo kontra lehenengo jakinin behar da zer den, eta jakin behar dugu nolako konsensua daukagun gauza baten esan nahiari buruz. Kasu honetan erabakitzeko eskubidea hitz egiten badugu, badakigu zertaz hitz egiten dugu edo denot gaude ados gauza berdinean edo gauza berdina deitzen diogu hitz horrekin gauza berdina adierazi nahi dugu. Esate baterako galdera bat jarriko bagenu hemen gauden artean edo kaleko jendeari galdetu edo esate baterako ze desberdintasun eta zer berdintasun dago erabakitzeko eskubidearen eta autodeterminazio eskubidearen artean. Zeintzuk dira berdintasunak eta desberdintasunak? Zein da sujetua edo erabakitzeko eskubidearena? Josuk esan duen bezala, sujeto desberdinak egon daitezke eta baliteke erabaki desberdinak egotea esate baterako Nafarroan badirudi naziometroak esaten duenetik, nolabait independentismo Napar estatu independente baten aldekoak, Euskal estatu independente baten aldekoak baino gehiago liratekela. Posible litzateke erabakitzeko eskubide horren ondorioz, gaur egun 2 estatutan banatuta dagoen herri bat 3 estatu desberdinetan banatua izatea. Orduan, sujetua zein litzateke, estatu osoa zati bat izan daiteke beste baten kontra, nola konpontzen dugu sujetuaren kontua. Objektua, zein da objektua eskubide horrena? Zeintzuk dira eskubideak, edo zeintzuk dira parkatu edukiak eskubide horrenak? Zeintzuk dira mugak eskubidearenak? Nola sartzen da jokoan beste inguruko eskubideekin? Gauza guzti horiek argitu egin beharko genituzke, eta horretarako oso importantea da gaurkoa bezalako eztabaidak egitea, zuk esan duzun bezala, hasi konsensuak zabaltzen, hasi lantzen, hasi edabideak nolabaitolako lekuak jartzea aurkitzeko, gerartean aurkitzeko, eztabaidatzeko ikusteko zer deritzogun eta nondik bideratu, baina oso importantea zuk esan duzun bezala kalitatezko eztabaida publiko bat egotea, ze bestela erabakiak hartzen baditugu edo jartzen bagara gauzen aurrean jakin gabe zer esan nahi dugun, eta batek esaten danean erabakitzeko eskubidea ulertzen badu, autodeterminazio eskubidea hitz egiten ari garela, eta beste batek ulertzen badu partizipazio zuzenerako, nolabait Josuk planteatu du, partizipazio zuzenerako eskubideari buruz hitz egiten ari garela, igual gure artean ari gara, igual desberdintasunak ateratzen, desberdintasunik egon gabe, edo alderantziz, itxura ematen, ados edo bat gatozela, baina gero benetan bat etorri gabe. Orduan oso importantea adostasunetan sakontzea eta hortik hastea mamintzen gero beste pausu batzuk emango dira, baina lehenengoa da jakin zertaz hitz egiten dugun eta saiatu zeren besteko adostasuna ditugun gure artean, ezta. Bai, arratsaldeon eta barkatu baino nik aipamentxo bat egin nahiko nuke lehenzuk atera duzun gai bati buruz, eta da ze kontxo pintatzen dugu, eta nik respetu guztiakin esaten du, jakina, hiru gizonok bakarrik gai honetaz hitz egiten. Nik uste dute, zuek esan bezala, hau ez dela onena, ez dela formula onena, eta nik uste dut denok hartu beharko genukela, ez bakarrikan hitza, baizik eta konpromiso hau azkena izan da egin. Ez da, ni behintzat ez oso sentitzen naiz, ez bi lagun hauekin egoteagatik, jakina, oso gustora nago, baina uste dut komunean egin beharko genukela gogoeta bat. Honek ez du gure jendartea, zorionez, honek ez
ez du gure jendartea islatzen. Eta uste dut hori abia puntu gisa hartu behar dugula. Hau esan da, eta uste hau ez da ere problematizatzeko, zen uste dut ados gaudela, baina falta dela hori, zurratx hori gauzatzea. Nik uste dut interesgarria dela naziometroak mahai gainean jartzen duena. Besteak beste, Euskal Herria eraikuntzan dagoen nazioa den heinean, halako lanketa instituzionalik ez duelako. Hau da, instituzio bakarra edo instituzio komuna, ez da zerbait bakarra, baina instituzio komunak ez ditugun heinean, instituzio komunek egiten dituzten gauzak bestela egin behar dira, ez? Bestea beste estadistika nazional bat edo begira olako barometro bat, ez? Neri hori egitea, iruditzen zait, estatu bat eta nazio bat horrela eraikitzen dira ere. Maila horretan oso onuragarria iruditzen zait. Eta uste dut emaitzek pista batzuk ematen dituztela, eta zentzu honetan ongi etorria eman behar zaiola, ez, ikasketa edo ikerketa honi. Ados nago eta iruditzen zait hori azpimarratu behar dela, galderek aurre zartzen dituzte ere erantzunen esparruak, ez da, segun eta ze galdera egiten den erantzuna horti dator. Honekin ez dute esan nahi inkesta guztien atzetik manipulazioa dagonik derrigorrez, baina bai, azken finean emaitzak lotuta daudela egiten diren galderekin, ez. Horrekin esan nahi dut argazkiak balio digula, eta nik uste dut asko ikasi daitekela, baina behiratu ze gertatu zen Katalunian, ez? Katalunian 5-6 urtetan independentismoa hirukoiztu zen. Erreparatzen badiogu, adibidez, 2000 urtean egiten altziren inkestetan esaten, edo egiten ziren inkestek esaten zuten nahi, nekez ulertuko genuke handik urte batzutara gertatu zena. Etzen somatzen, antzean independentismoaren evoluzio bat, kasu batzutan azkundea, baina beste batzutan ez da azkundea ere, eta gero batean horrekin ez dut esan nahi hemen gauza bera gertatuko denik, batek daki, ez da? Baina bai argazkiak tentu handiz hartu behar direla. Nik uste dut argazki onuragarria dela, nik uste dut askoz ere baliogarriagoa izango dela hau urtez urte errepikatzen den heinean, zergaitik izango dulako argazkitik nolabait bideo ikuspegi dinamismo bati erreparatzeko aukera izanen baitugu, ezta? Baina nik uste dut hor ikusten dela badagola taupada bat. Naziogintzaren ikuspegitik badagola taupada historiko bat indartuta dagoena eta indartsu dagoena gaur egun, eta beraz oinarriak daudela naziogintza eraikuntzan, nik behintzat eraikuntzan ikusten dudan edo somatzen dudan prozesu hori, naziogintza hori aurrera eramateko, eta elementu interesgarriak agertzen dira lurralde guztietan. Nik uste dut somatzen dela maila batean taupada endogeno edo deitu nahi bauzu zentripeto bat, bakite batzutan hitz hauek ez emate dute kasikatzera, baina endogenoa esan dezagun, komunitate gisa elkarrekin, eta ez besteen gandik isolatuta, baina bai elkarrekin gauzak egiteko borondate bat, eta zentripetoa, Euskal Lurraldeak historian zehar egon gara oso harreman ezberdinen arabera antolatuta edo desantolatuta, eta nahi uste momentu honetan, eta behar bada, han daude beste faktore batzuk kanpotik datozenan, euro txanpon bera dugu Euskal Herritar guztiok gaur egun, iraganean ez bezala. Pandemia beraren pean gaude gaur egun, nazioartetik datozen kezka eta mehatxuak eta gauza eta joera guztiek kasik berdin eragiten digute gaur egun. Badaude elementoak nolabait indar edo joera zentripeto hori indartzen dutenak, ez? Nik uste dut hori horre islatzen dela naziometroan, baina baita ere islatu baino politikoki atera daiteken ondorio bat da, hori berez ez dagoela erabakita. Argazki horrek ez digu esaten gauzak berez nora joango diren. Berez hori ez delako existitzen. Gauzak doaz alde batera ala bestera, alde batera eramateko, ala bestera eramateko egiten den indarraren arabera eta politiketan, proposamenetan, diskursoetan, esan bezala aliantzak edo zerbait eraikitzeko bide horretan asmatu ala ez. Esate baterako, nik gehien ezagutu dudana eta erreparatu diot gehiago Nafarroako emaitzari, ezta? Nafarroan ez da berdina, ez da gauza bera zertaz galdetzen zaion jendeari. Jendeak interpretatzen baldin badu, galdetzen zaiola Euskal Komunitate Autonomoan sartzeaz,
pues erantzun bat jasoko duzu. Nik ez da bakarrik, esan nahi dute respetu guztiakin inkesta balio du, baina kalean egoteak batzutan ere pista batzuk emate ditu eta hori edo nork ikusten du, ez. Jendeak ez du berdin hartzen, hori ala beste momentun batean irudikatzea naziogintza hori ematen dela anistasunaren errespetu batetik eta pertsonalitate propioaren defentsatik. Hau da, gehiago konfederazio edo batze prozesu bat, norbait menpe edo, horrekin ez dut esan nahi, inork hola formulatu duenik, baina berdin da formulatzea ala ez, kontua da jendeak nola hartzen duen. Eta jakin badakigu, adibidez, navarrismo espainolistak nola formulatu duen gai hau, ez? Eta formulatu da euskal anexionismo baten terminoetan. Hori guk esan dezakegu, abertzaletasunetik gezurra dela, baina guk esaten duguna esan da ere, egia da, Nafarroako jendartearen sektore batzuek horrela perzibitzen dutela. Eta sektorioek eta beste batzuk askoz erosoago sentitu daitezke eredu konfederal edo deitu anistasunetik eraikitako eredu batean, bestelako batean baino. Bueno, hori pista bada, ez da? Eta gero nik uste dute, hor dagoela ere beste elementu bat, ez naiz gehiago luzatuko, baina da, esan dezagun, bueno, deus berririk ez dena, baina zer pentsa ematen duna, ez da, jendeak nahiago du erreferendum lasai bat egitea. Baina, bueno, hori alde batik esan dezake, kontxoa ze gauza, ez, normala, baina ez esan dezagun herri baten instituzionalizazio ereduaren inguruan baizik eta edo zein gauzetan, ez, osea, zuzer nahiago zu, atea irekitzea giltzakin edo atea bota behar izatea, jende gehienak nahi osaten du giltza izan eta ireki bestelako istilurik eta komplikaziorik gabe. Zergaiti? Bueno, pues, deno dakigulako instituzionalizazio prozesu baten norabideak ekartzen ditu berez arazo batzuk, eta arazo horiek mugatzen diren heinean denon orerako izan daitekela. Nik uste dut hori gauza elementala dela, ez? Gau, afera zein da? Afera da ez garela Eskozia, ez? Orduan, hau ez da desideratu nutxa. Hau da, ez da aski zerbait adostua nahi izatea, zerbait adostu alizateko, besteak beste badgulako, eta gure esperientzian arabera, baina berriki Kataluniarekin ikusi dugunez, beste partean, Espainiar estatuaren kasuan ez dago ezer adosteko borondaterik. Baizik eta indar relazio bat, eta erosotasun horretatik, dagona dago, horrekin gelditu eta kito. Orduan, horrek esaten, neustetan, bi ondorio, bat, bilatu behar da, erabakitzeko eskubide zentzu horretan, instituzionalizazio ereduaren testu inguruan, markurik onena, erosoena, bilatu behar da, baina baita ere estrategikoki galdera badago, ados, hori ongi dago, baina aurrean duzuna ez baduzu konbentzitzen, eta Kataluniarekin erakutsi bezala, erabat itxita gertzen balin bada, zer da egin behar duzuna? Edo Ibarretxeen proposamenakin Madrilen gertatu zena. Ados, baina ez dugu onartuko. Ez dugu onartuko horren aurrean zer egiten dugu. Hori da galdera estrategiko bat, oain galdera hori mai gainean dago Katalunian, aspaldi, ez? Eta hemen ere maila batean ala bestean pentsatu behar dugu. Irakurketa? Bueno, nik ere lehenik eta behin eskarrik asko. Ni ez naiz emakumea, baina debate hontara gonbidatzeagatik oso pozik etorri naiz eta bat egiten dut, uste dut denok ados gauden hortan, ez? Parekidetasuna bilatu behar dugula eztabaida publikoak egiten ditugunean. Bigarrenik, zoriondu egin nahi dut Telesforo Monzon ELAP edo fundazioa, bereziki ekimenagatik, ze ekimena iruditzen zait, benetan interesgarria dela. Eta gero, nagusiki bi konsiderazio egin dituzke, bat, erabat soziologikoa dena, eta da, inkestek zoritxarrez geroz eta gutxiago adierazten dute. Zergaitik, nire iritziz. Alde batetik, distantzia geroz eta handiagoa delako, soziologia klasikoan, hori Arkaitzek oso ondo daki, inkesta aurkeztu duenak, soziologia klasikoan badago oinarrizko hipotesis bat, kultura politikoko azterketak egiten direnean, soziologia klasikoan, eta da, zuk adierazten duzunak, horrek atzetik inplikatzen du ekintzaharako disposizio bat. Eta Almon eta Berbak kultura zibikoaren azterketak egiten hasten direnean, 73an, badago kultura politikoetan
azterketa bat, ezagutzak, jarrerak eta gero jokabideak. Eta korrelazio positibo bat egongo litzateke 3 elementuen artean. 40 urte edo 50 urte beranduago, badakigu adierazten denaren eta pentsatzen denaren eta egiten denaren artean, dispersioa geroz eta handiagoa dela atomizatutako gizarte postmoderno batean. Beraz, nik uste dut, alde batetik inkestak ematen digute informazio maila bat, baina bere lekuan kokatu behar ditugu. Eta bereziki uste dut, gure herrian geroz eta gehiago sartuko garela big dataren munduan, eta informazio mikrodatuen munduan alde batetik, eta gero informazio matematiko kuantikoetan, bereziki ondo jakiteko joerak eta prospektiba egoki bat egiteko. Baina zein kasutan bere balioa badu. Bigarren elementua, uste dut importantea dela, adieraztea, erabakitzeko eskubidearen konzeptualizazioaren inguruan, badago konfusio bat, eta nik esango nuke konfusio interesatu bat dela, orokorrean. Erabakitzeko eskubideak, zentzu politikoan, autodeterminazio eskubidearekin parekatu behar da, nire iritzirako. Erabakitzeko eskubidea ez da edozer gauzari buruz erabakitzeko eskubidea. Hori gobernantzako edozein ariketatan aldarrikatu daiteken zerbait da. Baina erabakitzeko eskubideaz hitz egiten dugunean Euskal Herrian, behintzat nik pentsatzen dut, nire iritzia ematen dut, autodeterminazio sujeto politikoaren erakundetzeari buruz eta autoerakundetzeari buruz ari gara. Zer ezberdintasun dago autodeterminazioen, nazioen konzeptualizazioan oinarritutako autodeterminazio eskubidetik. Suposatzen da autodeterminazioen eskubidean nazioa dela konstituitzen den sujetoa. Baina problema badago, eta problema da egitura anitzetan nazio hori beste nazio batzuekin solapatzen dela. Eta struktura disperso hortan, hain zuzen ere, Kanadan eta Quebecen irteera bat eman zitzaion hain zuzen ere ikuspuntu demokratiko batetatik. Baina bere zentzu politikoa da herri baten, sujeto politiko baten eraketa. Hor, abertzaleok, konfusioa sartzen baldin badu gure herrian, gureak egin du. Gureak egin du, gerta daiteke mundu guztia egotea azkenean erabakitzeko eskubidearen alde, eta batzuk erabaki nahi dute, nik gaur kolaka hartuko dut, eta bihar aldarrikatzen dut ez dakiz zer. Guk herri bezala sujeto politiko bat aldarrikatzen dugu. Eta nork osatzen du nazioa? Nazioa, aberria, osatzen dute, osatu nahi duten pertsonek. Alegia, elementu objektiboetatik, 19. mendetik, 20. mendean eta 21. mendean, borondatezko estruktura batzuetara pasatzen gara. Alde horretatik iruditzen zait, erabakitzeko eskubidea, operatiboki konzeptu interesantea dela, baina pedagogia bat behar dela, jakiteko zer den erabakitzeko eskubidea, eta alde horretatik Robertok egiten duen irakurketarekin ados nago, bestela gerta daiteke konfusio bat egotea. Eta gero, inkesten emaitzei dagokionean, nik hau kezkaz esaten dute, ni abertzalea naiz eta euskal abertzalea, eta nik uste dut gure herria abertzaletasunak behera egin duela. Aberrigintzak behera egin duela. Eta erabakitzeko eskubidearen inguru inkestetan agertzen direla errealitate batzuk, gero praktikan dekodifikatzea asko kostatzen denak. Eta esaten dut hau, iruditzen zaidalako krisi momentu bat bizitzen ari garela, eta ez balin badegu ondo errekonozitzen krisi momentu hau, haitu gaitezkeela gazteluak egiten airean, baino ez zait iruditzen benetan etorkizunari ondo heltzeko oinarriak ezarriko ditugunik. Nire ustez, gure herrian nagusiki bi aldaketa eman dira. Alde batetik globalizazioaren ondorioz ematen ari den gizarte industrialdu aurreratuetan ematen den individualismoa, eta horrek sistema komunitarioa neurri handi batean krisian sartzen du, eta naziogintza eta herrigintza sistema komunitarioan oinarrituta dago. Orduan hor, nire ustez krisi bat bizi dugu. Horrek egiten du neurri handi batean adierazpen estetikoetatik praktikara dagoen aldea handia izatea, o aldea izan daiteke, orduan alde batetik hori. Eta beste alde batetik, bizi dugu baita ere, aberri batek, nazio batek, bere reprodukziorako sistemak behar ditu. Orduan, nik identifikatzen ditut nazio gintzan, edo aberri gintzan, 3 espazio. Badago espazio bat, espazio naturala dana.
Ni atondarra naiz, euskaraz egiten dugu gure herrian, eta gure herrian egiten dugun edozein adierazpide, aktibidade, naziogintza natural bada, herrigintza natural bada. Badago beste aspektu bat, eta da, erakundetuta eta estrategikora bilduta daukagun aberrigintza bat. Aberrigintza hortan, momentu honetan sekulako krisia dago. Ez da arazoa autodeterminazio eskubidea rekonozitu gabe daukagula, hori arazoa da, zalantzari gabe, baina arazoa da, momentu honetan, falta dela aberrigintzako herri estrategia bat. Eta herri estrategia horrek dituen kate maila diferenteetan, maila intermedioetan gure esku daukaguna ere ez dugula egiten. Eta beraz hor, abertzaleen ikuspuntutik krisi serioa daukagu. Eta horri heldu beharra dago. Eta hirugarrena da plano simboliko eta retorikoa. Plano simbolikoak eta retorikoak ez du balio, baldin eta ez balima daukazu herri estrategia bat hori sostengatzen duena. Bestela, gelditzen gara folklorean. Nik ez dut esaten euskal abertzaletasuna folklore hutsean gelditzen ari denik. Ez dut hori esan nahi, zen uste dut gure herria oraindik abertzalea dela eta gehiengo zabal bat bere buruaren jabe izatearen alde dagoela eta herri hau herri honen eskubideak eta eskubide politikoak aitortzearen alde. Baina bai uste dut, krisi momentu honetan, da gizarte eraldaketa handiak ematen ari diren momentu honetan, sekulako erronka daukagula ez desnazionalizatzeko. Eta sentidu hortan uste dut krisi importante bat bizitzeko arriskua dagoela eta ondo irakurri behar dugula zer momentu bizitzen ari garen. Bereziki herri estrategiari dagokionean eta herri estrategia eraman daiteke posizio diferentetan. Eduki dezakegu herri estrategia bat, oinarrizko erakunde arau bat egituratzerako orduan, edo eduki dezakegu herri estrategia bat komunikazioan, edo euskararen gaiean, edo eduki dezakegu herri estrategia bat hezkuntzan. Eta orduan, nik ikusten dudana da, gure eztabaidak beti daude oinarrizko sistema instituzionala arautzeari dagokion eztabaida puntotan, sujeto politikoaren konstituzionalizazioan, hor Espainiako estatuak regresio demokratiko prozesu luze bat bizi du azkenengo urteetan, eta guk ez daukagu indarrik horri aurre egiteko, nahi ditzirako, baldin eta estrategia intermedioetan empoderamentu prozesu bat ematen ez balin bada. Eta hori ez da ematen ari, momentu honetan, ez? Orduan, nahi hasierako irakurketa batek hortara eramaten hau, eta uste dut hor daukagula erronka importante bat, ez? Baina momentua ondo irakurri behar dugu, zeren sekulako eraldaketak eta disrupzioak ematen ari dira, teknologikoki aurreratua den munduan, krisi nabarmen bat, demokrazia liberalaren krisiak, sekulako krisiak harri du, aldaketa klimatikoaren logikak sekulako krisia sortzen du, desberdintasunkeriak sortzen ari dira eta handia hotzen ari dira, orduan, herri bezala, naziogintzatik edo aberrigintzaren ikuspuntutik, heldu behar balima zaio estrategia horri, ondo pentsatu behar dugu nola eraikitzen den hori, ez. Jarriko gara apur bat aurrera begira. Bakigu non gauden, egin dugu irakurketa bat, eta orain nora goaz. Apur bat Xabierrek aipatzen zituen gako hoien inguruan, ez? Eta, gu gure eskutik ideia batzuk botako ditut, beti bezala eztabaidagarri, baina da guk egiten dugun irakurketa. Guk inkestatik ikusten dugu herritarrek interesa dutela erabakitzeko eskubidearen inguruan, eta buru jabetzan komunitate gisa bere erabakiak bertan hartzearen aldeko zabal bat dagoela. Eta ikusten dugu estatus politikoaren gaia eta eztabaida berritzeko, estatus politikoa berritzeko motiboak beraiek ikusten dituztela, herritarrek ikusten dituztela, ez? Batetik lurralde bakoitzak bere etorkizun politikoa erabakitzeko eskubidea eduki behar duela dio, gehiengo zabalak dio hori, eskumen gehiago eskatzen ari dira oro har, eta hori gainera gure erakundeen balorazio positiboa egiten da, nagusiki. Baina, herritarren gehiengoak oro har eskumen gehiago izatea nahi du gure lurraldeetako erakundek. Eta gehiengo oso zabal batek, iaia, 80%, 7 herrialdeen artean ere harreman handiagoa nahi du.
eta guretzat oso elementu importante izan daitekena, da erreferendum adostua edo legeztatzearen alde dagoela gehiengo zabal bat 45 guk hartu dugun datuen arabera. Eta horrek guri egiten digun, gu pentsatzen eta asko eztabaidatzen dugun gai hauen inguruan, eta esaten duguna da. Gehiengoak ez du zalantzan jartzen, erabakitzeko eskubidea dugunik herri gisa. Eta eztabaidatu dezakegu nola. Eta komunitate politikoak, une honetan erabaki gune diferenteak daude Euskal Herrian egituratuta, instituzionalatuta, eta eztabaidatu daiteke lehen aipatu duen moduan Florenek, modu batean edo bestean. Baina, jendeak ja ez du zalantzan jartzen, komunitate honek bere etorkizuna erabakitzeko gogoa, borondatea, hori gainditu dugu, urte asko daramagu eztabaidatzen, existitzen da, ez da existitzen. Baina ez da momentua eztabaidan hasteko herri estrategia baten ikuspegi batetik, komunitate batek behar dituen tresnak bere buru jabetzan sakontzeko ikuspegi horretatik nola erabaki behar dugun. Eta tresnen inguruan eztabaida bat egituratzen. Guk uste dugu baietz. Guk uste dugu aurreko legealdian ere, gero galdetuko dizuet zuei ere bai, zuen iritzia zein dan, baina iruditzen zaigu momentu honetan herria, gure Euskal Herria dagoela, Eskoziari begira normal ikusten du erabaki ahal izatea, baina horra heltzeko ze lan egin behar dan, ez? Eta ze lidergoak josi behar diren, eta ze herri estrategiak pentsatu behar diren, ez? Edo Katalunian, bakoitzak bere irakurketa egingo du, baina ondo ikusten dute katalanek erreferendum bat egin alizatea, ez? Omniumunek atera zuen kanpaina bat oso interesgarria 80% dagoela erreferendum baten alde. Ez da momentua eztabaidatzen hasteko ez horren beste eskubidea daukagun ez dugun, baizik eta guazen tresnaren inguruan, tresna bat behar dugu, guazen bide hori jorratzera, eta horren bueltan, aterako dira beste gai batzuk. Herri estrategiak, hezkuntzan, baina tresnak berak ja paradigma aldaketa bat dakarla uste dugu. Igual asko esatea da. Eta orduan, galdetu nahi nizuen, ardezakezu hitza nahi duzuenean, eta nahi baduzue niri ere kontra egin, baina interesatzen zaigu jakitea nola lortu alden erreferendum adostu bat, herri gisa erabakitzeko. Esaten erreza dago egiten, baina ez da batera erreza. Adostasuna lortzea ez da inoiz erreza, ez da beti da zeharo zaila aurkitzea erdibideak, zubiak eta batzea borondateak, ez da. Nola lortu egiten, ez da formula magikorik. Hau da, gauza guztiak bezala, eta hor, Florenek esan dagoen moduan, beti daukagu joera bat eta inkestetan eta agertzen da esatera gauzak gustokoak direnak edo nolabait positibotzat hartzen direnak edo politikoki egokiak direnak, eta nik esaten dut hau gustatzen zaidala, uste dudalako hori ondo, galdetzen baduzu, jendeari galdetzen badiozu, zer gustatzen zaion, tabernak gustatzen zaizkion, ala nahiago dituen liburutegiak edo zerak, edo mendiak, mundu guztiak esango dizu ezaiola gustatzen tabernaretan egotea, eta gustatzen zaiola, baina gero tabernak ikusten dituzu bete-beterik, eta mendian ez tabil inor da liburutegitean gutxeo. Orduan, gauza bata norberak egiten duen irudia bere buruarena eta beste gauza bata errealitatea. Errealitatean nola lortu adostasunak, batez ere ditugun joera politikoak neurri baten alde batera utzita. Hau da, neurri baten gaur egun dauden dinamika politikoak eta hor, Sagurekin bat nator, badago tendentzia bat nolabait globalismoak ekartzen digu tendentzia bat akulturalizazioaren tendentzia bat eta baita tendentzia bat neurri baten nola esango genuke konfrontazio politikora eta jartzen nolabait talde baten izenean eta ez kontutan hartzen zein den interes orokorra edo alde batera uzten eta saiatzen erdibideak, zubiak edo konsensua lortzen. Politikaren joera gaur egun hori da, konfrontaziorako joera. Hau da prozesu bat zeharo zabala dena. Nola buelta ematen diozun horri, holako ekimenekin, balanduz, esplikatuz jenteari, saiatuz, bultzatuz
alderdien edo talde desberdinen edo tribu desberdinen artean indarra ematen kapazitatea dutenei alde batera usteko edo ez horren beste baldintzatuta egoteko euren ikuspegi partidistatik edo euren epe laburreko zeretatik edo zenbat botu lortuko den ez egoteko beti gauza hauei begira eta nortzu diren kapazago lortzeko adostasunak edo akordioak. Nik ez dut ikusten errez, eta gaur egun ditugun dinamikekin asko ere zailagoa da. Nola lortu, zuk esan duzun bezala, nola lortu daiteke erreferendun adostu bat, ez pagara kapaz, ez da gauzan gutxineko baterako, ez pagara kapaz parlamentu baten bai bateko esateko zer onartu behar dan, zer bideratu behar dan, gauzan gutxinekoetan ere ez padago borondaterik. Lehenengo eta behin ikuste dut, hor zuek egiten duzuen lana eta edabideen lana sekulakoa izan behar dela. Bultzatzeko, nolabait, politika egiteko modu bat, politika egintza bat, non importantzia gehiago ematen zaion adostasunei edo amankomuneko puntuei nolabait kontraesanei baino. Baina joera gaur egun ez da bat ere horrelakoa. Gaur egun lortzea erreferendun adostu bat ez dinotzut independentziari buruz, ez dakizeri buruz, lortzeko gauzarik errezenari buruz, hau da egingo balitz, ez dakit, marihuanaren legalizazioa edo eizaren debekuari buruz oso zaila izango litzateke egitea. Gaur egun oso zaila da edozertan nolabaiteko adostasunetara iristea. Ez da formula magikorik, hau da bakoitzak bere eskundauena jarri behar dago eta bere eguneroko politika gintzan bere lagunekin, bere kidekin, bere lantegian, bere familian, bere inguruan, saiatu adostasuna bideratzen eta esaten haizu. Erabaki posible diren erabakietan joera bat jorratzea, joera bat adostasunak, nolabait adostasunei lehentasuna ematera eta desadostasunei lehentasuna ez ematera. Baina, ez dago formula magikorik horretarako, eta badinutzuik gauza asko ere errezauetarako ez dugu lortzen akordurik, lortuko dugu olako referendum baterako, asko landu beharko litzateke, eta jente asko egon beharko litzateke, bitartekaritza lanak egiten, eta subigintza lanak egiten, eta saiatzen, elkarren arteko zerk sortzen dauen batasun gehiago, eta sortzen ez dauena balde batera izten, ez da formula magikorik, ez daitu kurritzen gauza berezirik, baizik edozein gauzatarako akordioak bultzatzeko behar diren gauza berdina, bai hori berdin da kuadrilla baten o familia baten edo beste edozein arlotan, ez da. Bueno, arriskua dago, Roberto esan bezala, errezetak igual planteatzea ez, erreza da, eta hau, eta gero komplexatu, errealitatean komplexutasuna dago, ez? Bueno, ni ausartuko naiz errezeta baterako ideia batzuk ematen, ez? Nik uste dut Grassik esaten zuen lidergo morala behar dela, da? Momentu batean ideia jendartean moral zintzotasuna adierazten duen ideia gisa agertzea erabakitzeko eskubidearen zehaz gauzapena. Nik uste momentu batean, hau da, moralki ematea, tokatzen dena, zintzoena dena da, orain erabakitzea, inolako trabarik gabe. Nik uste dut horren hegemonia lortu behar dugula, nik ez nuke hain borobil esango hegemonia hori lortuta dagoenik, eta ez uniformeki Euskal Lurralde guztietan, nik uste dute hor badagola lan bat egin beharra. Nik uste du bigarren afera lortu behar da gehiengo bat, eta behar bada ez da gehiengo bat, baizik eta gehiengo ezberdinak, zen gustatu ala ez zein prozesuotan abiatzen gara oraingo instituzionalitatetik, eta horrek esan nahi du zorionez ja badugula instituzio bat oso mugatua badare Ipar Euskal Herrian, eta baditu instituzioan Nafarroak eta EAen, eta hoietatik abiatzen gara, naiz eta biekin edo sagon ala ez, eta ni adibidez ez nago ados, esan nahi dut, ez da nire instituzionalizazio eredu ideala inundik inora. Baina hain zuzen ere beste batekin amesten dualako hortik abiatzen gara, ezta? Eta beraz gehiengoak osatu behar dira, honen aldeko gehiengoak. Eta hirugarrena, eta horregatik esaten, eta bi hauek lortu dituzte Katalunian, esate baterako, ez? Baina falta zaie hirugarrena, horregatik nahi gustatzen, Eskoziaren eredua gustatzen zait, beti ere jakinik ez gaudela Eskozia eta aurrean ez dugula Britainia handia.
Bestela ez zait gustatzen. Hau da, Eskoziaren ereduak balio balin badu gure realitatea deformatzeko eta fantasia batean bizitzeko ez zait gustatzen. Iruditzen zait kaltegarria dela. Bestea beste, Eskoziak dituelako guk ez ditugun bi afera. Bat, zehaztapen geografikoa, mapa, Eskozia nun hasten eta nun bukatzen den ez dago zalantzan, ez dago diskusioan. Eskozia jende guztiak onartzen du zer den, Euskal Herria zer den, ez da konsensuatutako zerbait. Ez da hala da, gustatuko zaiguala, ez baina ez da guztiz konsensu adostua hori. Eta bigarrena, Eskozian lehenbiziko txandan behintzat, bazegoen bestearen aldetik, Britainia Handiaren aldetik, afera termino demokratikoetan konpontzeko borondate bat. Hemen ez duguna. Orduan, Eskozia izan nahi izateak, horri egin behar dio aurrez, da? Gure lurraldetasun konplejo horri, eta bestaldean, Espainiar kasuan, Espainiar estatuaren kasuan, Frantziar estatuaren kasuan, are bortitzago izan daiteke ezezkoa, ez da? Orduan, horri erreparatu behar dio. Horregatik, hirugarren gakoan eretako da, momentu batean, kulturalki, planteamendu hori hegemonikoa izan da, gehiengo instituzional eta politikoak eraikita ere, hau da Katalunian egin dutena, ze kontxo egiten duzu beste parteak esaten dizunean, bai, baina ez. Eta nik baitu tribunalak, eta baditute nazioarteko aliatuak, eta baitut poliziak, eta ez, berdin zaitzu, 40-50, zen nola ez dugun adostuko erreferendum bat, inoiz ez da agertuko erreferendum horren araberako gehiengo independentista bat. Nik badakit, gerta daitekela, beraz ez dizut egiten utziko. Hor ere estrategikoki planteatu behar da, baina egia da, hiru gako horiek ere mailakatu behar ditugula. Hau da, hirugarrena arazo estrategikoa handia da, baina ez da gure premia, ez ditugulako beste biak. Hor, Xabierrekin ados nago kezka batean, hor ja hasiko ginateke kritika batean zergaitik, bueno, hor hasiko ginateke, ez da, segun eta ze bazkide aukeratzen diren instituzioetan, horrek ahalbideratzen duen edo zailtzen du naziogintza, eta baina hori beste ez dute, esan nahi dut, uste dut ez dela tokatzen gaurkoan eztabaida hori egitea, baina horrek eragina du, ezta. Orduan, nik uste dut hiru esparru horietan bereziki bi lehenbizikoetan eragin behar dela. Eta hor nik uste dut badagoela afera bat, eta da, ni gero eta kezkatuago nago horrekin, eta da, nola aldatzen diran gauza, nola aldatzen diran joerak, ez? Lehen nahi aipatu du Kataluniako evoluzio, ez? Nahiko ustekabeko eta gainera izugarrizko, ez? Zirrara sortu zuen evoluzioa. Han egon zen agrabio sensazioa handi bat, hau da, bazegoen Espainiarekiko esperantza bat, beste konponbide batena, utzi zena, ez da, esplikazio bakar guztie bezala, ez dute balio dute beste batzuekin batera, baina elementu hori badago, behar bada hemen temporalki desenkantamentu hori, edo ez da inoiz eman, edo eman zen beste momentu batean, Kataluniako jendarteak ez bezala, orain bai, baina Euskal Herriko jendarteak badaki zer den konfrontazio bat, eta zer suposatzen duen, eta horrek markatzen du ere. Orduan, efektu guztien nire ustetan aintzat hartu behar dira. Orduan, gehiengoak osatzeko nik uste dut bi ideia niretako oso importantea direla. Bat, afektatzeko gaitasuna, hau da, jendearen emozioa eta zerbait egiteko gogoa pizteko gaitasuna. Eta hori, bat politika gintzan oso gauza importantea da, ez? Ideia berak, hau da, proiektu politiko berdina, momentu batean jendea berotzen du, eta beste momentu batean ez du inor berotzen. Ideia bera, narratiba bera, pertsona berdinek, hau da, alderdi politiko bat, indar politiko bat, lehen bezalako gauza esaten eta era berean eta bozeramaile berdinekin, ez du efekto bera, hori hauteskunde guztietan gertatzen da. Hau da, afektatzeko, politika gintzan afektuak oso importantea da, hau da, eragina izateko gaitasuna. Nik uste dut horretan badagoela erronka bat, eragiteko, ilusio partekatu bat sortzeko ahalmena. Eta bigarrena da, nik uste dut funtzionaltasun historikoa. Hau da, gehiengo batek sentitu behar du garaiko erronka dela urrats historiko hori ematea, ezta? Tokatzen dela, kolektiboki egin daiteken onena hori dela. Eta nik uste dut, ez dakite, ez dute hortan pesimista izan nahi, eta ez nuke bukatutzat emango, esan nahi dute, zorigaitzez pandemia ez da bukatu, baina zorionez
desgrazia handi honi kolektiboki eta herri gisa erantzuteko aukera ez da bukatu. Desgrazia batek ekartzen du aukera bat, tamalez, ez? Eta da, aukera handia dela herri gisako gogoeta bat egiteko, eta galdetzeko, eta kokatzeko besteak beste burujabetza eta instituzionalizazio edo erakundetze ereduen gaia beste koordenada batzutan. Eta planteatzea, bueno, izan dugu hau mundu osoan bezala, eta ze puntutaraino gelditu garan ahulezia edo indargune posizio batean instituzio komunak ez ditugulako, erabakitzeko eskubidea gauzatzeko aukerarik ez dugulako, hau da, estatu bat ez izatea egoera honetan zer suposatzen digun. Hau da, publiko, pribatua, txertoak, eztabaida asko ematen ari direnak oso mugatuak daude gure herrian instituzioak ez ditugulako, instituzio komunak, euskal instituzioak zentzu horretan, ezta? Nik uste dut aukera bat badagoela, besteak beste esan bezala, delako denok eragiten gaitun afera bat, eta ez naiz ari bakarrik COVID-aren edapenaz, hori aski kezkagarria bada ere, denok dakigu, ez dakigu zein mailatan, denok dakigu katastrofe bat datorrela maila batean, ez? Ez alde batetik COVID-ak erakusten digulako atzean zer dagoen, ez da? Eta larrialdi klimatikoa baino kasik zibilizazionala hartu behar da, baina bestalde denok dakigu, ze izango den, haziendarako diru sarrera murrizketa, Europako fondoen inguruan etor daite, hau da, astindu bat dator ekonomian eta ez dirudi onuragarria denik, edo onerako denik. Guzti horren aurrean herri gisa erantzuteak aterako luken erustetan eztabaida abertzale ez abertzale dikotomia edo ikuspegi horretatik eta euskal nazioaren eraikuntza eta bere estatugintzaren araberako urrats batzuk ematea kokatuko luke beste dimensio batean. Hau da, komunitate gisa, individualizazio kezkagarri batean zeinean komunitate beharra gero eta handiagoa baita, Euskal Herria komunitate gintza onuragarria, demokratizatzailea, eraldatzailea, nik uste dut aukera handia dagoela, konsensu zabalak lortzeko, eta nik uste dut humus horretan nolabait etor daitekela erreferendunen, ez erreferendunaren, zen esparru, zen hori da gure paradoja, ez, nahiko genuke herri gisa erreferendun bat egin, baina zatikatuta gauden einean ezin dugu asmatu, ezin dugu prozeso baten bukaera hasiera gisa jarri, orduan erreferendunak izan beharko dira, bat baino gehiago, esparru ezberdinetan. Horren aldeko gehiengoa lortzeko nik uste dut oportunia zentzu honean, funtzionaltasun historikoaren ideia oso importantea da, komunitate bat, jende multzo batek, anitzak sentitzea hortan dagola aukera historiko bat garaiko aferei, ez iraganeko aferei, garaiko erronkei erantzuteko. Da nik uste dut hor, aukera bat oraindik ez dela guztiz galdu eta baliatu beharko genukela. Niretzat, bi planetara eraman da, ez? Alde batetik naziogintzara eta bestalde batetik naziogintza horrek ze estrategia jarraitu daitekeen erakundetze progresio bat egiteko, edo pixkanakako bat, edo nahi da bezalakoa, baina aurrera egiteko. Lehenengoa da, nik sinisten dut naziogintzaren motorra hizkuntzan dagoela, oraindik ere. Bakarrik hizkuntzan dago? Ez. Bakarrik ez dago hizkuntzan. Eta alde horretatik munduak eman duen eraldaketaren ondorioz sortzen dituen errealitate objektibo berriak gure identitate prozesuetan hartu egiten ditugu, geureganatu egiten ditugu. Osea, gure nazioa ez da, gure herria ez da orain dela 20 urtekoa, orain dela 30 urtekoa. Orain dela 30 urte debate batean ez ginen denok lotsatuta hasten emakumezkorik ez dagoelako. Beraz, agenda berri bat dago. Agenda bat dago berdintasunean, agenda bat dago aldaketa klimatikoaren inguruan zalantzarik gabe, agenda bat dago dibertsitatearen inguruan, ikusi besterik ez dago, gure adinekoak nor ari den zaintzen erresidentzietan ez daudenak, orduan beste errealitate bat dago. Baina errealitate horrek eskatzen du interakzio sistema propio bat komunitatea eraiki nahi balin bada. Ta hori ez balin badago, nire iritzirako ez dago naziorik. Orduan, euskera dago kinka larrian. Erabilerari dagokionean bere
reprodukzio sistemari dagokionean eta sozializazio prozesuei dagokionean. Eta horrek eskatzen duena da, gure euskal hiztunen komunitateak gaitasuna edukitzea eragiteko sisteman, bere reprodukzioa garantizatzeko sistema anitz batean, nahi baldin bada, baina artikulatzeko. Orduan, nik hor, kezka handi badaukat, hizkuntzarekin eta hizkuntzara binkulatuta dagoen irakurketa berriarekin. Bigarrena da, edozein erata ere autoerakundetzeak transformazioa implikatzen du, eraldaketa implikatzen du. Kontua da, eta zer da eraldaketa? Nire ustez, abertzaleok bereziki 20. mendeko erditik aurrera, bereziki bigarren mundu gerra amaituta gero, orokorrean Europa guztian instituzionalizatzen da, herrigintzaren eraldaketaren zentroan kokatzen dela erakundetze publikoa. Eta beraz, guk ere identifikatu dugu naziogintzaren estrategian, erakundetze publikoaren estrategia neurri handi batean. Neurri handi batean. Kontua da, herrigintza eta naziogintza erakunde publikoetatik haratago dagoen zerbait da. Eta are gehiago esango nuke. Hurrengo urteetan, herrigintzarako erakunde publikoen egitura garrantzitsua izango da, baino herrigintzan artikulatzen diren beste interakzio sistemak hori bezain garrantzitsuak izango dira. Eta sistema horietan ez balin bagaude, eta gaur-gaurkoz ez gaude, horrek esan nahi du gure naziogintza egiteko eta estrukturatzeko ahulezia evidente batean gaudela. Adibidez, oso diferentea da guk gure herrian, gure kapitalarekin, 3.000 enpresa potente eukitzea, edo ez eukitzea, eta beste norbaiten eskuetan egotea enpresa horiek. Baina gure aberrigintzak azkeneko 40 urte honetan ez du pentsatu ekonomia interakzio sistema batean gu potenteak izan behar dugunik. Gure naziogintza ez balin bada digitalizatzen ez etorkizunik ez daukagu. Ez balin badaukagu komunikazioan herri estrategia bat ez daukagu zer eginik. Ez balin badaukagu ezagutza sortzeko kapazitatea adibidez, herri bezala, ez daukagu zer eginik, eta gure sistema unibertsitarioa gaur, hau exagerazioa da, baina ulertu zer esan nahi dudan, ez da? Neurri handi batean kolonizatutako sistema da. Orduan, aurreko batean, ez dakit norekin eztabaidatzen nuen, baina Jose Azurmendiren kongresua zela eta lagun arteko tertulia batean. Eta Jose Azurmendi kongresuan parte hartu nuen, eta neure buruari esan nion, hitzaldia prestatzen ari nintzela, irakorri nituen Koldo Mitxelena, rekuperatu nituen Jose Azurmendiren ideia oso garrantzitsuak, Txillardegirenak, hainbat, abertzaletasun historikoan dauden beste hainbat jenderenak, eta esaten nuen, baina hemen 40 urteko gap bat dago. Non dira gaurko erreferentziak eta erreferentzialtasunak? Eta non daukagu sistema bat ezagutza sortzeko? Orduan, gaur aberrigintzaren inguruan ezagutza sortzeko sistemak unibertsitatetik kanpoari dira sortzen. Hori anomalia bada edozein herritan. Orduan, nire iritzirako gizarte zibila eta erakunde publikoen artean dagoen gizarte autoerakundetu sare hori, alor sozialean, alor ekonomikoan eta alor kultural eta sozialean, funtsezkoa da, nahi balin bada, herria enpoderatu. Eta nahi balin bada, demokratizazio prozesu bat benetazkoa aurrera eraman. Eta nahi balin bada, erakunde publikoen enpoderamentu prozesu hortara bildu. Lankidetza publiko, sozialaren bitartez, lankidetzazko gobernantzaren bitartez. Alderdi politikoek, orain dela 40 urte zuten, trakziorako gaitasuna, eta gaur daukaguna, oso diferentea da. Oso diferentea da eta askoz txikiagoa da. Askoz txikiagoa da. Eta hori gertatzen da alderdi politiko guztien kasuan. Ez da alderdi politiko bat edo bestea. Gero koiunturalki, egon daitezke alderdi politiko batzuk hobeto, beste batzuk gaizkiago. Baina orokorrean, alderdi politikoen sistemak, komunitate politikoa trakzionatzeko daukan kapazitatean bera egin du.
Ta nahiko lanak daude gaurko egunean, alde batetik, erakunde sistema publikoa gestionatzen, eta gero, norbere buruaren superbibentzia ziurtatzen. Hori alderdi politiko guztien eskematan daukagu. Baina hori gauza bada eta beste bada herrigintza. Orduan, herrigintzan dago, nire ustez, sekulako erronka, bueltatzera. Eta ni hor, neurri batean optimista naiz. Gizarte individualista batean gaude, bai, egia da. Baina lehen Florenek oso gauza interesgarriak esan ditu, baina bat, uste dut, individualismoak sortzen duela, baita ere, sekulako krisia. Gaur bizitzen ari garen krisia, neurri handi batean, konsumoko eredu baten gizartearena da eta individualismoarena da. Eta horrek sortzen du gizakiaren baitan protekzio behar bat eta seguridade behar bat. Estatuak ziurtatu ezin dezakena, nire iritzirako. Komunitateak ziurtatu behar duena. Eta guk hor, adibide zoragarri bat dugu 60. hamarkadan. Nik ez dut esaten berdina egin behar dugunik, baina dago erreferentzialtasun bat oso garrantzitsua dena gure herrigintza egiteko. Nire ustez, erreferendunaren gauzatzea guzti horren, estrategia guzti horren ondorio bat izango da. Paraleloan aktibatu daitekena, baina ondorio bat. Zergaitik, edozein herrik eraldaketa egiteko behar duelako indarra. Indar demokratikoa, baina indarra. Zuk ez hori daukazu, indarrik, aurrean daukazunak, momentu honetan, Espainiako estatuak Euskal Herrira ez du begiratu ere egiten. Ez du begiratu ere egiten. Bere kezkak beste leku batean daude. Orduan, nire ustez, guk momentu honetan, geure indar endogenoetara begiratu behar dugu, esperantza gehiegi jarri dugu marko orokorraren eraldaketan eta hor etorri daiteken dialektikaren ondorio sor daiteken eraldaketan. Nire ustez, momentu honetan hori ez da posible, eta ez gaitezen ahaztu nazioak oinarrizko interakzio sistema eskatzen dituela, eta hizkuntza dela oinarrizkoa. Eta uste dut horrek eskatzen duela birrerak urketa bat egitea. Herritarrei erreparatuko diegu orain. Aipatu duzu, zu hasi zara esaten ez, nola lortu guk erreferenduna hitz egiten dugunean, ez dugu erreferendun adostua ekintza bezala begiratzen. Hitz egiten duguna da, erreferendun tresna arautzeaz gure erakundeengan eta gure herritarren esku egon dadin hori aktibatzea. Eta horren inguruan egon daitezke formula diferenteak. Bat izan daiteke herritarrok ere galdeketak egitea. Galdeketak antolatzea legezkoa da. Eta guk herritarrok, inkestak egitea, eta herritarren borondate hori askotan esaten da, ez dakigu. Ez dakigu zer dagoen, galdetzea, erreza da, galdetzea da. Eta tresna hori erakundean esku egongo balitz, lidergo hori eraman ahalko lukete erakundek ere. Gaur egun badakitu galdeketa batzuk ez direla konstituzionalak. Ez dakizu oso ondo, nik oraindik ez dut ulertzen. Ulertzen dut logika, baina logika demokratiko batetik oso zaila egiten zaitu ulertzea. Debeku hori. Tresna hori guk esaten dugu, herritarrok bere erakundeen bitartez eta herritarrok sustatuta ere, antolatu albaldin badira galdeketak, zein inkestak, herritarrak aktibo egiten gaituzten edozein tresna, lagunduko luke, bide hori, hau da, aukera hori daukaguna, pandemiatik atera behar dugu nolabait, eta indarrez atera behar dugu, eta herri indartsua gara, eta orain arte ere, izan ditugunak izan da ere, gai izan gara erronka oso garrantzitsua heltzeko, baina egia da, indar hori artikulatu egin behar dela. Eta garenetik, gure hizkuntzatik eta gu garen elementutik. Orduan, guk gure eskun askotan esaten dugu, zer egin aldugu herritarrok sustatzeko kalitatezko eztabaida bat, gai honen inguruan, eta erakundeen lankidetza ere lortzeko. Ze batzutan gu saiatzen gara, eta ez dugu ikusten, bere arrazoiak izango dituzte, baina guztiz konforme egonda, bilatu behar ditugula alderdiak, erakundeak
eta herritar soilak individualen artean egon behar dela hor, zubigintzarako tresna batzuk, pertsonaz gain, ja, ikustu eta zibergala tresna batzuk antolatzen, elkarrekin egoteko eztabaida egituratu horiek antolatzeko gaitasuna daukate, ezagutza kolektiboa, alduntza kolektibo hori transmititzeko gaidana, eta orduan, herritarrak nola ikusten dituzue ikuspegi horretatik? Ze, klaro, hor, bazken baten ikusten moduzu, naizta saiatu behar garen eta ideia da nola baite adostasuna lortzea, baina badaude planteamentu batzuk zeharo desberdinak hemen, ez da, nik hasiera baten esan dut horretik argitu behar dugula zer den. Eta barreko, Xabierrek esan du, berak erabakitzeko eskubidea ikusten duela autodeterminazio eskubidea. Klaro, erabakitzeko eskubidea da gauza bat zabaltzen dana Quebeceko prozesuarekin, eta zabaltzen da justo horren kontrako planteamentu bezala. Hau da, sortzen da, Kanadako auzitegi gorenak esaten duenean, Quebecek ez dauka autodeterminazio eskubiderik. Ez dauka, ez diolako ematen Kanadako konstituzioak eta ez diolako ematen nazioarteko zuzenbideak. Zen nazioarteko zuzenbideak ematen die eskubide hori bakarrik sujetu batzuei eta dira herrialde kolonizatuak. Eta kasu honetan, Quebec ez da herrialde kolonizatu bat, baizik nazio edo estatu demokratiko plurinazional baten zati. Baina auzitegi gorenak Kanadakoak esaten du. Autodeterminaziorik ez izateak ez du suposatzen independentismoa biderik gabe geratzen denik. Baizik, ez autodeterminazioaren ondorioz, baizik, printzipio demokratikoaren arabera, ez da posible, ez herri bat delako, edo esentzia bat duelako, edo hizkuntza bat duelako, Xabierrek esan duen bezala, baizik, herritarren borondate gehiengozkoaren kontrako erabakirik ez daitekelako jarri eta lege bat ez daitekelako izan muga osoa, mugagabea herritarren borondatearen kontrakoa. Eta beti egon behar delako legedietan, arauetan, gizarte demokratikoetan, bideren bat legalitatearen barruan, eta espadin badao sortu egin behar da, independentismoa bide bat izan dezan, bideratzeko bere proposamenak modu demokratiko baten. Orduan, hori importatu egin zenean, Ibarretxen garaian eta Ramon Zaiok eta jente batek ekarri zuenean hori, planteamentu hori, printzipio demokratikoaren planteamentua edo Quebeceko bidea deitzen dena, horri jarri zioten izena erabakitzeko eskubidea. Claro, ez da autodeterminazio eskubidea, horrek bere planteamentu guztiak sortzen ditu beste, ez da planteamentu esenzialista gara, hizkuntza da importantena, esate baterako Eskoziak ez dauka beste hizkuntza bat. Ez dator nolabait herri baten esentziatik, dator herritarren, ez herriaren, baizik herritarren borondateri. Eta herritarren borondate hori hartu daiteke, eta hemen behar bada Mario Zubiaga euki beharko genuke, hartu beharko, eta Florenek esan duen bezala, pueblo autokonstituido, ez da, herri bat autokonstituitu egiten da, erabaki duenean erabaki nahi duela. Ez da herri delako edo ez dakit nola baiteko esentzia bat duelako. Orduan, prozesu horretan, ja puntoa edo nola baite elementu, sustraizko elementurik importantena garrantzitzuena ez da herria baizik herritarra, pertsona. Eta orduan, plantamentu demokratikotik hor zentralitate osoa prozesuan hartzen du herritarrak eta herritarren borondate gehienak. Eta nolabait, gehiengo baten ideia eta Kanadako auzitegi gorenak esaten duenean clear majority on a clear question, hau da, galdera zehatz baten inguruko gehiengo zehatz bat argita garbi dagoen, gehiengo bat dagoenean, bide bat zabaldu behar da herrialde edo gizarte demokratikoetan hori kanalizatzeko. Horrek baditu problema gogorrak. Pentsatu behar da bakarrik bi estatutan munduan egin dela hori eta bietan ez dagoela konstituzio benetakorik edo ez dagoela konstituzio normalik eta ez dela inoiz konstituzioa onartu izan edo referendumean aprobatu edo zer. Baizik, badaude tradizio batzuk, Kanadako kasuan Bretaña handiko erreginak eman zion arau bat edo gutun bat 19. mendean eta Bretaña handiko kasuan hori ere ez, ezta. Orduan, dira gauza nahiko bereziak eta nahiko zehatzak. Baina, zuke planteatzen duzun konturen, niretzako oinarria ez dago nazio baten esentzian, baizik herritarren borondatean. Norainokoa da herritarren borondatean. Eta herritargo zabal-zabal batek, zabal-zabal bat espadau konforme, daukan definizio, lurralde mailako definizioarekin, aukerak izan behar ditu, aukera legalak,
legalitatea hautsi gabe, aukerak izan behar ditu defenditzeko hori. Hori da nolabait planteatzen dena, edo erabakitzeko eskubidearen doktrina ofizialtzat hartzen dena, hau da, Quebeceko doktrina eta Eskozian eta Quebecen erabili izan dena. Ez daukana zerikusirik autodeterminazioaren doktrina tradizionalarekin, hori nazio batuetan dagoena, eta nazioarteko justizia tribunalak aipatu zuen zeintzu ziren horien sujetuak, kasu horretan sujetua autodeterminazio eskubidea bera bada, sujetua herria da, herri osoa, kasu honetan hartzen badugu nolabait printzipio demokratikoaren edo erabakitzeko eskubidea bezala identifikatzen dena edo Kanadako edo Quebeceko bidea, kasu horretan izan daiteke herri bat edo herri baten zati bat edo bi herriren bi zati alkartzen direna, ez da importantea bat etortzea baizik, importantea da herritargo zabal bat egotea zeharo desadoz daukan lurralde egoerarekin eta aldatu nahi izatea. Horrekin, aldatu egiten da zeharo sujetuaren kontua. Hau da, ez daukagu zergaitik sujetua izan herri osoa, izan daiteke zati bat, eta zati batek prozesu egin dezake. Hor, aldaketa importante bat egon zen, esate baterako ezker abertzalearen barruan, non garai baten esaten zuten herri osoa izan behar da, ezin dugu onartu inolako lurralde batasunaren hausketarik, baina gero, esaten da, aldaketa bat dago, eta momentu baten onartu egiten da, posible izango litzatekela, Eusko Legebiltzarretik hasitako prozesu independentista bat zabaltzea. Hori lehen etzon onartzen eta gero onartu egiten da. Zergaitik pasatu egiten delako nolabait autodeterminazioaren teoria klasikotik nolabait erabakitzeko eskubidearen bir planteamendu horretara momentu zehar daten, eta horrek suposatzen du haustura importante bat, zeia, baldintza zehar desberdin aparkatu, gehiagile. Ni, Roberto, nik ez dut planteatzen nazio esenzialista bat. Nik esan dut, zerk osatzen du 21. mendean nazioa? Naziokide izan nahi dutenak. Beraz, nazioa eta herria osatzen dute, borondatea duten pertsona guztiek. Kondizio eta izaera diferentekoek. Orduan, nik planteatzen dudan naziogintza, ez da naziogintza esenzialista bat. Bigarrena, zeak, Kanadako epaimai konstituzionalak, gorenak, epaia ematen duenean, egia da, nolabait ere, ezartzen duela, borondate demokratikoan ezartzen duena. Ni horrekin bat nator. Horregatik planteatzen dut, Ibarretxek bere garaian hemen planteatu zuen bezala, nazioa, kontekstu diversoetan, oso modu diferenteetan manifestatzen dela. Baina, zergatik insistitzen dut nazioaren konzeptuan. Borondate horren artikulazioa posible egiten duena interakzio sistema bat delako, komunitatea delako. Por cierto, Espainian gertatzen den bezala. Zuk eman dituzun argumentu horiek, bereziki nazioaren kontra egiten dira normalean, ez dut esaten zure kasua denik, baina egiten dira nazio hegemonikoetatik. Eta nazio hegemonikoak esaten duena da begira, hemen ja estatu bat konstituitua dago, eta gainera hemen soberania ez dago nazioan residentziatua, dago gizabanakoen borondatean residentziatua. Baina hori praktikan, ez da horrela, praktikan Espainian adibidez manifestatzen den borondatea da Espainiako banaezina den nazioan, eta nazio Espainiarrean, Espainiako herrian beraz, konstituzionalizatzen den nazioa. Eta aurrean daukaguna hori da. Orduan, nazio bat zatika daiteke bere adierazpide demokratikoetan, noski, eta beraz, hortik urrundu egiten gara esentzialismoetara. Baino, gure herrian, komunitate politikoa izan nahi duen komunitate bat dago. Komunitate bat. Gero komunitate horri adieraziko da modu batera edo bestera, baina komunitate bat. Eta nik uste dut komunitate horren bizi iraupiderako elementu komunak oinarrizkoak direla. Tartean hizkuntza. Tartean hizkuntza. Baina bere adierazpidetan uste dut Kanadako bideak bide oso interesgarri bat irekitzen duela, efektibamente ikuspuntu autodeterminazioaren ikuspuntu klasikotik, ikuspuntu operatibo batetik problema evidenteak eskaintzen dituelako. Baina horrek ez du komunitate politikoa anulatzen, nire ustez. Eta urbildu egin gara.
nolabait kontraesanak sortuz hurbildu egin gara, da puntu batera, igual, estelako ondo ulertu, ez da esan duzunean nazioaren inguruan eta nazioan horren importantzia emanik, eta batez ere hizkuntza nazio formulaziorako, klar, Eskoziak esate baterako ez dauka planteamenturik, hizkuntzarik gabe egiten du prozesu hori, ez da. Baina, bueno, eman duzun argitasunarekin horra askoz ere hurbilago gaude, ez dago. Bai, bueno, bide horretatik, nik uste dut funtsa legitimazio bide ezberdinetatik eta teorizazio ezberdinetatik, baina mahai gainean dagona da, estaturik ez duen komunitate batek estatua izateko ahalmena. Horretaz ari gara, behintzat maila batean, edo estatuak kendu eta instituzionalizazio maila usteko nahi bauzu termino zabalagoetan. Nire kasuan estatua, baina ja autu zehatz baten arabera. Eta bueno, nik uste dute erabakitzeko eskubidearen formulazioa hori El Paisek behin editoriala edo elkarriz, baina bueno, horre agertzen zen eta behaiek nola ezaugarritzen zuten, esatu zuten, erabakitzeko eskubidea da sezesionistek asmatu duten tramankulo bat beren asmoak nolabait izkutatzeko, ez? Gutxiena zen formulazioa. Importantena da, beraiek onartzen zutela, eztabaida ezerosoago bilakatzen zela haiendako termino horietan autodeterminazioaren terminotan baino. Hau da, erabakitzeko eskubidearen legitimazio bidetik zailagoa egiten zaie batzuei, komunitate batek erabakia hartzeko eskubidea ote duen diskutitzea. Eta hor badago, hau da, ez da inbeste esenzializazio batetik, baizik eta pragmatismo batean, hau da, estrategikoki, ez da bai da termino demokrazia. Nik uste dut afera dagoela demokraziaren subjektuaren eraikuntzan. Eta da, gaur egun nola eraikitzen den demokrazia, nola errotzen da, nola radikalizatzen den, nola zabaltzen den demokrazia bat, subjektu baten arabera. Ez badago komunitate bat, ez badago multzo bat, komunitate gisa bizi nahi duena, ez dago demosik. Ez dago munduko demosik, hori amets bat, fantasia bada, desiragarria, onuragarria, baina fantasia bada. Gaur egun demokraziak eraikitzen dira demos zehatzen arabera. Eta horretarako behar da nolabaiteko kontzientzia nazional bat. Gertatzen dena da, egia da, ulertu daiteke termino esenzialistetan, hori batzutan gertatzen da, ulertu daiteke nazio-estatuaren 19. mendeko Europako ereduen arabera, baina hori ez da nazioa ulertzeko erabakarra. Ez da nazioa ulertzeko era bakarra, baina nik uste dut gaur egun, beste interpretazio batzuk zabaldu badira ere, nik uste dut gaur egun argi dagoela demokrazia eraikitzeko nazio kontzientzia bat, hau da nazio batean izateko borondate bat partekatua behar da, bestela ez dago subjekturik. Eta esentzia, barkatu baino, historiaren inguruan, borondatea ez da orain dagoen zerbait bakarrik. Historian zehar ere badago borondatea, eta batzutan esentzia deitzen diogu, baina da borondate historiko baten sedimentazioa. Guk erabakitzen dugu, ez esplizitoki, baina gure eguneroko erabaki askorekin jotzen dugu alde batera edo bestera, baina gure aurrekoek ere bai. Eta orduan, nazioa deitzen dugun hori, esaten balin badugu, naizta estaturik ez izan existitzen dela, da borondate historiko hori sedimentatu delako. Ni behintzat ala interpretatzen dut, ez? Hor badago problema bat. Jende aztertu beharko lukena da, claro, guk oraindik ere manejatzen ditugun kategoria politiko asko sortuak dira kontestu nahiko homogeneoetan. Eta beraz, komunitate politiko batek eraikuntzak duen pluraltasuna askozaz ere handiagoa da orain, duela 30 urte eta zer esanik ez, orain dela 60 urte baino gehiago. Eta horrek bai eskatuko luke kategoria politiko batzuen reaktualizazio bat, ziurrenik. Baina oinarrian dagoena da elkarrekin bizitzeko borondatea. Arrazoi diferenteengatik, baina elkarrekin bizitzeko borondate eta hori artikulatzeko sistema propio bat. Eta denbora daukagula ez, azkenengo galdera egiteko. Autogobernuaren gaiari heldu nahi nioke, bakit denboraz justu gabiltzala, baina autogobernuaren gaia Euskal Herri mailan une honetan aktibatzea zenolako garrantzia izan dezakeen zuen ustez. Badakigu aurreko legealdian, Eusko Legebiltzarrean, alderdi nagusien artean lortu zalako oinarrien inguruan estatus berria onartzeko akordio garrantzitsu bat, lan tekniko bat ere egin izan da, lan horretan.
Entzun izan dugu Nafarro garaian ere bai, politikariei izan ez gai hori ere instituzioetako agendetara ekarri behar duela. Eta une honetan, bizi dugun momentu honetan, ze garrantzi edukiko lukeen gai horrek mahai gainean jartzea eta hori da gure galdera. Zentzutan. Buruzko estatus berriari buruzko eztabaida hori egituratzea eta kalitatezko eztabaida bat egin alizatea horren inguruan. Bueno, nik lehenengo eta behin nik uste dut, nik bintzate autogobernu bezala badut beste ideia bat askoz ere zabalagoa da dena. Eta da, zer baldintzatzen duen gure eguneroko bizitza eta gure eguneroko erabakiak. Zer baldintzatzen duen edo nork hartzen dituen erabakiak edo nork gobernatzen duen gure bizitza. Eta gure bizitza nahiz eta gure ideia teoriko guzti horiek izan, praktikan suposatzen du nola dagoen antolatuta gure bizitza, nola gastatzen ditugun orduak, zertan gastatzen dugun dirua, nola saltzen dugun gure izerdia diru baten ordez, nola gastatzen dugun hori dauden bideetan, nola agintzen dugun gure pisura ekartzea janaria globo bateko raider batek, eta gauza guzti horiek, hau da, gure bizitzaren gobernua ez dago bat ere gure eskuetan. Eta ez dago bat neurri handi baten erakundeen eskuetan. Hau da, gero eta gutxiago dago erakundeen eskuetan. Gero eta gutxiago. Gero eta autogobernu gutxiago existitzen da. Hau da, gero eta gobernatzen duena neurri handiago baten dira pertsona batzuk ez daudenak herritarrek hautatuak eta ez daudenak erakundeetan. Hau da, guri bizimoduak, eguneroko gure aukerak, hau da, nola biziko garen, nola emango dugun denpora, zertan entretenituko garen, zer konsumituko dugun dena guzti hori ez dago neurri txiki baten baino erakundeen esku. Orain, esan nahi duzuna baldin bada autogobernua esatean nola banatzen den bakarrik erakundeek duten boterea, botere publikoa nola banatzen den Europa, Estatua, autonomia, herriak, udalak, euren artean eta nolako transferentziak egiten diren batetik bestera, puntu berdinean gaude. Hau da, autogobernuak suposatu dezake gaur egun dagoen botere publikoaren antolaketaren maila desberdinen arteko banaketa hori aldatu daiteke, baina gauza guztia bezala eta lehen esan dugun bezala, baita erabakitzeko eskubidea erreferendum baten inguruan planteatzeko bezala, hemen ere problema da konsensuena eta gero baita zirkustantzia objektiboena, Florenek esan duen bezala. Hau da, badaude, eta lehen esaten zuen, badaude borondate batzuk eratorriak historiatik. Ez bakarrik borondateak, badago violentzia. Hau da, gure bizitzen zeren jabe garen eta ez garen pisu bat edo etxe bat edo ez da izer gu ditugun gauzak, neurri handi baten datoz milaka urtetako historia batetik eta historia hori neurri handi baten violentziaren bitartez eginda eta inposizioaren bitartez, ezta? Orduan, badaude baldintza objektibo batzuk, badaude hau da, neurri handi baten boterea ez dute erakundeek, boterea badute batez ere botere pribatuek, gaur egun askoz ere importanteagoa dira botere pribatuak, argi eta garbi ni diputatu triste bat epaino, nahiz eta ez dakit zenbat botu izan askoz ere botere gehiago du Patrizia Botinek, 1000 aldiz gehiago erabakitzeko boterea du, askoz gehiago, eta badaude botere batzuk, askoz ere botere gehiago dutenak nolabait botere publikoe baina botere publikoen artean ere badaude arazo batzuk edo badaude rutina batzuk edo iraganetik datozen baldintzapen batzuk legeetan edo lege bihurtu direnak, baina euren oinarrian gerrak egon direnak eta eskontzak lehengusuen artean batzeko herrialdek eta badaude horrek historiak izan du ondorio bat eta baditu baldintzapen oso gogorrak, objektiboak, importanteak, ezta? Nola aldatu daitezken, hemen ere botere publikoari dagokioz, botere pribatuak nola mugatu, askoz ere problema gogorragoa da eta gogorragoa izango da, ze botere publikoa gero eta gutxiago izango da botere, eta botere pribatua gero eta gehiago ari da botere izaten, orduan boterea ez dira erakundeak, baina erakundeak botere diren neurrian, nola aldatu daitezken edo nola autogobernua esaten dasunean suposatzen dut, esan nahi duzula,
bakarrik 4 instantzia horietatik, edo 5 instantzia nolabait internazionala, Europarra, Espainiarra, autonomiena. Autogobernuaren gaia. Estatutik Euskal edo... Aurreko legealdian egon zan, estatus berriara berritzeko akordio bat. Akordio hori momentu honetan hor dago, ez dago agendan, orain dago pandemia eta daude beste gai batzuk. Eta gaia da hori, besterik gabe. Orain aktibatzea Euskal Herriko erakundetan, eta Madrilen ere badago mai bat, Katalunia eta Espainian artean, ez? Uste duen autogobernuaren problema osotasunean eta ez bereziki ponentzia horretan. Ponentzia horretan autogobernuari buruzko alde batetik daude baldintzapenak kanpotik datozenak eta beste batetik baldintzapen internoak. Baldintzapen internoa zeintzuk diren gehiengo nahikoak aurrera pausoak emateko. Eta nik horretan lurralde problemei buruz oroar, nik uste dut gehiengoa parlamentarioak izan behar direla, Alemanian esaten den gehiengo konstituzionala. Hau da, bi hereneko gehiengoekin hartzen diren erabakiak, gutxiagorekin hartzen direna baino erabaki hobeagoa dira. Eta saiatu egin behar gara beti, aldatzeko edo nolabait erabaki importanteak direnak, eta hor aurreratzen dut baita beste parteari buruz, esaten dugunean erabakitzeko eskubidea esan beharko genuke baita zeintzuk lirateken prozedurak, lehen esan dugunagatik, prozedurak erabakiak bezain importantea direlako, niretzako izango lirateke galdera konsensuatu hori, eta kasu honetan autogobernuarentzako berdin, izango litzateke gehiengo konstituzio gile batek, hau da, parlamentuan bi hereneko gehiengo izan beharko litzateke, eta erreferendum bat balego, autogobernutik ateraz eta sartuz berriro estatus politikoarekin, erreferendum baten botua emateko eskubidea duten erdiak gehi batek. Hau da, hori izango litzateke nire ustez esate baterako clear majority, esaten duena, Kanadako tribunalak. Ez du suposatzen, batzuk esaten dut, esate baterako, badaude, eta honek Kanadan suposatu zuen problema gogorra, ze ez zuen argitu, auzitegi gorenak zeri deitzen zion gehiengo argi hori, zeri deitzen zion, eta gero egin ziren bi lege, nolabait Kanadak esanik, bueno, ikusiko dugu zein den gehiengoa, eta gero Kanadako parlamentuak erabakiko du gehiengo nahikoa den ala ez. Eta bestalde batetik ebeke berdin. Bueno, egin dadila eta eginda gero ikusiko dugu nahikoa izan den ala ez. Galdu egin zenez, edo independentismoa galdu egin zuen eze prozesua, ez zen problema planteatu, baina irabazi izan bazuen, 151 alde eta 149 kontra, hor egongo zen gero, horren ostean, hori gehiengo zehaz bat, eta segun nolako partizipazioa, ze partizipazioa baldin bada hiritarren 80, ez da berdin baldin bada 150 edo bada 110. Ze 110ak bakarri parte hartzen badu eta justo erdia batera eta bestera edo pizkatxo bat aldatzen bada, orduan, problema gehiengoena. Eta niretzat autogobernuaren konturako zenbat eta adostasun zabalagoak egon autogobernua hobeto bideratuta doa. Ze prozesuak oso importantea dira, edukiak importantea dira, baina prozesuak baita. Eta zenbat eta adostasun zabalagoak hobe. Eta niretzat alderdi guztien ahobetezko erabakiak hartuko balira, hobe, baina hori hartu ezinik, ondo legoke, nolabait, gehiengo konstituzionala, ez bakarrik autogobernuari, baizik lurraldetasunari dagokionez parlamentuan egotea. Konzeptu bat argitu nahi nuke, eta da, Euskal herritar guztiok ez gaudela baldintza berdinetan autogobernuaren inguruko eztabaida batean. Ez gaude baldintza berdinetan. Hemen, Espainiako nazioko kide sentitzen direnak, beren buruak konstituzionalizatzeko eskubidea aitortua daukate. Eta Euskal nazioko kideak sentitzen garenok, ez daukagu geure burua konstituzionalizatzea aitortuta. Eta hor dago, desoreka demokratiko bat. Alegia, hau ez da denok posizio berdinean gaude, eta orduan ados jartzen gara, edo ez gara ados jartzen. Alegia, ez, hemen kontua da, batzuoi, etzaigula eskubide demokratiko hori aitortzen, eta beraz, daudela lehen mailako hiritarrak eta bigarren mailako hiritarrak ikuspuntu horretatik. Eta bigarrena, nire ustez, parlamentura, Eusko Legebiltzarrera kasuan, estatus berriaren eztabaida eta horren resoluzioa. Eraman aurretik, nire ustez, herri honek behar du herri estrategia baten definizio bat. Eta
herri estrategia horren definizio hortan, alderdi politikoek parte hartu behar dute, baina gizarte eragilek parte hartu behar dute. Eta marraztu egin behar dugu, hurrengo 25 urtetan, zer egin nahi dugun, eta zer egiteko gai garen, realistak izan da. Eta horren marko hortan, uste dut, kokatu behar dela, Eusko Legebiltzarrean egin daitekeen proposamen, eta ona bestela, da, jirabueltak ibiltzea, baina ezertara ez iristeko. Zat oso interesgarria iruditu zait, eta uste dute horri erreparatu behar zaiola, eta da horre aldaketa handi bat egon da, ni independentista naiz, eta independentismoaren ikuspegitik konzeptzio klasikoa zen Euskal Herria independizatzen da Espainiatik eta Frantziatik, ez? Orain independentistok ere bilatu behar dugu formula merkatuetatik independizatzeko. Eta hori egia da, hortan ados nago, zen botere erreala da, menperatzen gaituen botere bat. Hau da, inork hautatu ez dituen pertsonak eta erakundeak boterea dutelako gure gainean. Baina hain zuzen horretarako hoiei aurre egiteko modu bakarra da instituzio fuerteak izatea. Nork sujetatzen aldu kapitala, nork sujetatzen alditu finantzak. Instituzio estatalak. Hoiek gaur egungo munduan, esan da eta, mundu mailako egiturak, hoiek dira zuzen ere kapitalak hobekien kontrolatzen dituna gaur egun. Aulezia gehiago dauka kapitalak tokian tokiko instituzioa aurre egiteko orokorrei baino, eta hori nabarmena da, begiratu ze gertatu den txertoekin Europar Batasunekin. Farmazeutikoek doblegatu dute Europako instituzionalitate osoa, arrazoi komertziala inposatuz. Mundu horretan bizi gara, baina hain zuzen ere horrek areagotzen du instituzio fuerten eta komunitate fuerteak izateko beharra. Nik hori argi ikusten dut. Nik uste dut Euskal Herrian gaur egun ez da beti historikoki ala izan, eta azkenengo hamarkadetan ez da hola izan, baina dinamismo gehiago dago Ipar Euskal Herrian eta Nafarroan komunia autonomoan baino. Eta nik uste dut horrek pista batzuk ematen ditula. Ikuspegi ezberdinak egon daitezke, guk jakin badakigu, Ipar Euskal Herrian lortu den instituzionalizazioa eta hor dago eskuduntza maila, hau da, botere maila, ez dela ez Nafarroan ez komunia autonomoan ematen dena, asko zen mugatuagoa dela. Berriz, ikusten dugu hor dinamismo handiagoa dela. Han abertzaleak oso minoritarioa dira, ez lehen bezala, baina nahiko minoritarioa dira, batez ere kostaldean. Berriz, beren proposamen politikoak gehiengo morala eta gehiengo elektorala lortu du, kasik alderdi guztiek bat egin dutelako errebindikazio zehatz batekin. Nik uste dut, Nafarroan ere ageri da, ezberdinen artean akordiotara iristeko gaitasun handia, azkenengo 40 urtetan logika nagusia izan den abertzaletasunaren bazterketa eta Nafarroan erregimena deitu izan dugun horren gainditzeko bide batean. Nik uste dut horra agertzen dela dinamismo bat aintzat hartu beharko genukena. Gustatu ala ez, gaur egun autogobernu mailaren igoera kualitatibo bat ez dago agendan, ez Gasteizko parlamentuan, ez Nafarroako Iruñeko parlamentuan, ez da nahi bauzue Ipar Euskal Herriko mankomunitatean ere. Lortu dira konsensu batzuk, kasu hartan, araño iristeko, nik beste urraz batzuk eman nahiko nituzke, eta jakin badakit instituzio horietan berez ez dagoela agendan. Ikusi besterik ez dago. Afera, nik hori agendan egotea nahi dut. Afera da nola egiten den hori, ez? Eta nik uste dut nik dinamismo horri erreparatzen diot, ez? Eta uste dut taupada hori jendartetik iritsi behar dela instituzioetara. Taupada hori ez da termino praktikotan islatuko instituzioetara iristen ez bada, hori argi dago, beraz, hemen ez da nor maite duzu gehien, aita ala ama, afera ez da hori, afera da artikulazioa, instituzioa behar dira, eta herri taupada hori behar da. Baina jakin behar da, kaso bakoitzean, nun egon daiteken azelerazio, hau da, prezipitazio papera egingo duena. Eta gaur egun, nik uste dut, aukera gehiago daudela jendartean, instituzioetan baino. Instituzioen parte hartzea derrigorrezkoa izanen da. Nik uste dut prozesuari, eta hortan ados gaude, prozesuak garrantzia dauka, ez da bakarrikan edukia. Edukian eretako da gaur egun eta ikusirik Espainiar estatuaren kasuan estatu ereduaren meloia ireki beharko dutela enpate antzeko zerbait dagolako Kataluniarekiko, hau da, independentismoak ez du lortu errepublika gauzatzea, baina hauteskunde hauek ageri utzi dute, Espainia nazionalismoak ere ezin duela independentismoa politikoki neutralizatu, are gehiago, gehiengoa areagotu dute, dentsoago bilakatu dute, orduan, egoera horretan argi dago, maila batan ala bestean, Espainia meloi hori
hainbeste urteetan ukatu dena ireki beharko dela. Testu inguru hori etortzen balin bada, zer interesatzen zaigu? Interesatzen zaigu gehiengo zabalak osatzea, autogobernu mailarik handiena lortzeko. Eta nik uste dut horretarako behar dela prozeso bat, eta prozeso horretan nire esperantza bentza da herri indarretan, eta beste zuek egiten duzuen lana nik uste dut oso interesgarria izan delako, eztabaida publikoan eragiteko, baita ere gehiengo horiek osatzeko, eraikitzeko eta operatibizatzeko. Nik uste dut hau oso importantea dela. Batzutan gehiengoak lortzen dira, baina esan nahi dut, indarkeria matxistaren kontrako gehiengoa teorian absolutua da, baina batzutan konturatzen gara hori ez dugula operatibizatzen, ez? Beste, jende guztia dago COVID-aren kontra, esan dezagun. Gehiengo sozialak ez dira beti berez, ez? Operatibo bilakatu behar dira, tresnak behar dira instituzioetatik eta beste esparru batzuetatik. Beraz, lortu behar ditugu gehiengo sozial horiek, hegemonia horiek, adostasun handi horiek, gero operatibizatu behar dugu. Eta jakina, estatuari zerbait arrankatzeko edo estatuarekiko dinamika dialektika horretan zerbait lortzeko aukera hori argi dago. Ez da gauza bera eskatzen duen indarrak izatea 120 ala 180. Ez da gauza bera. Ez duzu indar bera halako negoziazio, halako dialektika batean, hori argia da, ez da? Mila esker, benetan oso interesgarriak izan da, nik asko ikasi dut, eta gu herria gara, eta taupada indartsua izaten jarraituko dugu. Guk uste dugu kalitatezko eztabaidak sustatuko ditugu, hor ditugu 11 gararen solasaldiak, buru jabetzan jarriko dugu, komunitatean jarriko dugu indarra, eta gure esku beti izan da, eta beti izango da, elkargune esparru bat, hain zuzen ere, herri estrategia hori bideratzeko gai izateko. Beraz, mila esker, eta hurrengora arte.